Sí, es belga. Ah, belga, bueno. Es francés, digamos, sí, pero Sí. es de origen belga. Lo que pasa es que nos llaman de todas maneras. Egunon, eskerrik asko bariku ostiral batez, halako debozioz eta borondatez hurbildu zareten guztioi, dialektologia gaiaren inguruan entzuteko eta ikasteko. Voy a hablar en castellano, Pilar. Gracias. Gracias. Es un honor. Espainieraz hitz egingo dut. Hore badazu hemen izatea nazioarteko dialektologia jardunaldiotan. Porque, no sé, creo que un poco haciendo... Historia apur bat eginez, nik ere romanikar filologia egin nuen garai hartan, eta Manuel Alban referentziazko pertsona zen. Eta nolabait Pilarrek haren lekukoa jaso du, belaunaldiaren lekukoa. Eta Pilarri buruz hitz egiten asko entzuten genuen erreferentzi gisa. Pilar García Muton egitara ikusten baldin baduzue, esaten digu ikerkuntza zientifikoen kontseilu goreneko kidea dela. Línea de trabajo históricamente así. Bere lan hildoa dialektologia izan dela, baita etnografia ere, ze azken batean elkarri nahiko lotuta joan ohi dira. Dialektologia eta etnologia ezinbestean daude lotuta. Ze herri hizkera eta herri kultur eta tradizioa eskutik doaz. Berak gaztelan egin du gehien bat lan, Gaztela-Mantxa, eta gaztelanak egin ditu Amerikan ere. Bestalde, aldizkari bat gidatu du, zuzendaria izan da ikasketa filologietan erdigunean kokatuta egon dana. Gredoseko editoretako bat izan zen, denok erabili dugun liburu beige koloreko hoien arduraduna izan zen. Emakume izanik emakumeen hizkerari buruzko hizkerak aztertu ditu. Eta beste alor bat ere landu du, divulgazio zientifikoa. Radio Nacional de Espainian, badauka saio bat, hiltzear dauden hitzei buruzkoa. Jende gehienak ahaztu ditu nahiek berreskuratzen saiatzen da, eta bizi berritzen ere bai. Beraz, Pilar García Muton dialektologista bokaziozkoa da, eta haren meritu horien ondorioz Real Academia Espainolako kide izendatua izan zen. Gaur ona dakarren gaia interesgarria da, eta gainera itxaropenak zabaltzen du. Adieraziko du ze etorkizun daukan dialektologiak, ze erabilgarritasuna izan dezaketen material horiek, eta euskararekin lan egiten dugunok kezkatuta gaude gai horrekin ere. Gracias, eskerrik asko, Adolfo. Eskerrik asko, Adolfo. Niretzat plazer handia da hemen egotea, Euskaltzaindiak luzatu zidan gonbidapena,
Eta atzo, aipatzen genuen, eta gogoratzen genuen lehenengo nazioarteko dialektologia biltzarrura. Ni ere bertan egon nintzen, eta egoinen Joan Fein, Manuel González, Gotzona Horrekoetxea, Charles Bidegain. 28 urte gazteago ginen, baina esango nuke gogo bizia berdin-berdin mantendu dugula. Egun hauetan, hementxe gabiltza berriro, nazioarteko dialektologia biltzar honetan, Euskaltzaindiak egun urte betetzen ditu eta itzaki horretan antolatu da. Eta uste dut Euskaltzaindiak badituela hainbat lorpen. Eta aditu gisa, esango nuke, aipagarria dela Euskararen herri hizkeren atlasaren argitalpena, baita ere eremu horretan egindako lana. Eta guretzat, horrelako atlas bat edukitzeak badakar hizkuntza baten, jendearen kulturaren oroimena biltzea, kontserbatzea, eta atlasaren hitzaurrean ere esaten da, agian berandu xamar sortu zela atlas hau, beste batzuekin alderatuz gero, baina atzo Arizabaloak gogorarazten zigunez, eta hark esandakoaren aritik, nik esango nuke itxuraz berandu iriste horrek, eragindu benetan garai bikainan heltzea horrela teknologien aurrera bideak erabiltzeko aukera eman duelako. Gainera, atlasa iritsi zen unean, oraindik euskalduntze prozesu hori etzegoen hasita, gero euskara ikasi zuten pertsona horien prozesu hori etzegoen hasita. Atzo aipatu genituen hiztunak, etxean ikasi zutenak, hezkuntza sisteman ikasi zutenak, eta badakigu hezkuntza sisteman hizkuntza bat ikasten denean, euskalkiak eta dialektoak nolabait berdindu egiten direla. Eta horrexegatik uste dut oso une egokian heldu zela. Geolinguista naizen heinean, atlas honetan altxor handiak daude, eta ziurrenik oraindik ere ezingo dugu aurreikusi zer nolako emaitzak eta fruituak emango dituen. Uste dudalako gainera esan dezakegula arlo hau beste ikuspegi batekin jorratzen duela. Eta baita ere aipatu behar da garrantzitsua dela atlasa hiztun komunitateentzat, geolinguistentzat, batez ere hemengoak ez garen ontzat, alegia euskaldunak ez garen ontzat, baina nolabaiteko gertutasuna dugun ontzat Euskal Herriari dagokionez. Azken batean ematen baitigu testu inguru bat, osatu egiten du euskararen panorama linguistikoa, eta baita ere informazio ematen du inguruko hizkuntzen panorama linguistikoaren eraginaz. Eta hasi aurretik zoriondu nahi dut Euskaltzaindia, dagoeneko egin duen lan guztiarengatik, eta baita ere zorionak eman nahi dizkiot atlasaren 10. liburukia argitaratuko delako. Eta nik hitz egingo dizuet Alpiren etorkizunari buruz, eta bertan dauden materialen erabilgarritasunaz. Eta uste dut lehenik eta behin iragana eta orainaldia gogora ekarri behar ditugula, etorkizunari buruz hitz egin nahi badugu, atzo ere horren adibideak ikusi ahal izan genuen. Eta guri ere gertatu zitzaigun, atzerapen handia izan genuela, Alpiren kasuan, badirudi geolinguistikaren lan handiek beti atzerapena jasaten dituztela. Gu oraintxe ari gara argitaratzeko lanak amaitzen, eta Alpia, dakizuenez, atlas nagusi horien ondorio sortu zen, argitaratu zen Atlas Linguistique de la France deritzona, eta horrek eragin zuen Alpiren sorrera, baina Jode eta Jaberkek Italia eta Suitzako atlasen erabilitako aurrerabide metodologikoak baliatu ahal izan genituen. Ezagutzen duzue nik izpide izango dudan atlasa, baina esan dezakegu ere oraindik zehatz-mehatz edo zehaztasunez hitz egin behar badugu ez dagoela argitaratuta. 20. mendearen lehenengo hamarkadan hasi ziren pentsatzen atlas honen sorreraren inguruan, beraz ez du hartzen euskaldun eremu hori.
lastima bada. Gaztelania dun 4 puntu soilik sartzen dira Arabakoak Zuhatza, Sarria, Ozeta, Done Bikandi Aranda eta Bizkaiko Abezia. Garai hartan, euskara ikartu izan balitz, 2 sinkronia izango genituzke ez da, Alpirena eta hemen ospatzen dugun Atlas horrena. Baina Ramon Menendez Pidal eta Tomas Navarro Tomasek bazuten ikerketak zabaltzeko batzarrean, ikasketa historikoen zentroan beste asmo bat, beste interes bat, eta azken batean ikertu nahi zutena zen latinan osteko hizkeren atlas hori. Gainera, esan behar dugu, ez zeudela tribatuta, ez zeukatela ahalmenik euskara ikertzeko. Atlasa eratzeko orduan metodologia egoki bat erabili nahi zen, zehaztasunez jasotzeko zuzeneko informazioa eta ezagutu ahal izateko eta alderatu ahal izateko penintsulako eremu erromanikoak. Horrexegatik 3 herrialdetan daude inkesta puntuak, Espainian, Kanariar uhartea kanpo utzita, Frantziako katalana hitz egiten den eremu horietan eta Portugalen. Navarro Tomasi enkargua iritsi zitzaion, Menendez Pidalen eskutik, lanak zuzentzeko eta lan handia egin zuen. Galdesorta prestatu zituen, inkestasarea prestatu zuen eta inkestagilei prestakuntza eman zien. Hainbat urte eman zituzten finantzak eta iristeko zain, azkenean, 1928an, Abako hizkuntzalaritza biltzarraren ondorioetan gomendatu zioten Nazioen Elkarteari herri hizkeren atlasak egin zitzaten. Herri hizkera horiek galbidean zeudelako. 1928an dagoeneko galbidean zeuden. Horri esker, finantzak eta lortu zen, galdesortak azkar inprimatu zituzten, 1930an eta inkestak egiten hasi ziren, 1931an. Eta taldean binaka egiten zuten lana, eta eremu linguistikoak banatu egin zituzten bazeuden Espinosa eta Rodríguez Castellano, gaztelania hitz egiten zuen eremu hori ikertzeko, katalana eta valentziera hitz egiten zuten lekuetan, Sánchez, Guarner eta Bemol zeuden, Galiziera eta Portugalera hitz egiten zen lekuetan Otero eta Sanogueira, eta ura ordezkatzeko Nobra de Guzmao sartu zen eta haren ostean Lindley Sintra. Argazki honetan ikus dezakezue, argazki gutxi kontserbatu dira, egia esan, baina hemen daukagu Rodríguez Castellano argazki honetan. Azkenean lan handia egin eta gero lortu zuten Ford horretan. Argazki askotan zaldiz ikusten ditugu, inkestak egin ahal izateko zaldiz ibili ziren. Azkenekoetarako dagoeneko auto hau lortu zuten eta hau bada gerra aurretik hartu zen argazki bat. Donostian ateratakoa da eta horrexegatik ekarri dut ona. Lan handia egin zuten eta Julio Sousak atzo esaten zuen bezala, gerra hasi zenean, kontuan izan inkestak 31an hasi zirela. 36irako ia amaituta zituzten inkesta guztiak, gaztelaniari, asturierari, aragoierari, zegozkion eremutan, oso aurreratuta zituzten galizierenak eta ia amaituta ere katalanarenak. Gerraren ondorioz, Atlas erabat gelditu zen, Navarro Tomas erbesteratu egin zen, eta 36 urte geroago berak esaten zuen. Erantzun zituzten galde sorta horiek ikasketa historikoen zentroan jaso eta gordetzen genituen. Eta Madrilen, gerraren lehenengo hilabeteetan, arriskua ziurgabetasun erabatekoa zegoen, arrazoi asko zirela medio, eta iruditu zitzaidan nire ardura zela materialain baliotsu horiek gordetzea, nik neuk eramatea leku batetik bestera, eta hala eraman nituen Madrildik Valentziara, Bartzelonara eta New Yorkera. Leporatu zidaten niretzat gorde nahi nituela, baina hori etzen nire asmoa izan, ez da inolaz ere,
zaintzan nituen gordailuan nolabait Espainiara berriro itzultzeko aukera izan arte eta lanari berriro ekin ahal izan arte. Bigarren Mundu Gerra amaitu zenean, Alemania eta Italiako fascismoa gainditu zenean, noski espero genuen frankismoarekin gauza bera gertatuko zela, baina jakin genuenean Estatu Batuek adostu zutela Frankorekin Espainian basen militar batzuk jarriko zituztela, itxaropena galdu genuen, ez genuen espero Espainiako egoera politikoa aldatzea. 1951an erabaki nuen Alpia ikerketa zientifikoen kontseilu nagusira itzultzea zesikera alegia. Ura baitzen ikasketa historikoen zentroaren ordezkoa Sanchisko Arnier eta Rodríguez Castellanori eman izkien New Yorken, kontseiluaren izenean etorri baitziren Alpia jasotzera. Tomás Navarrok, Rafael Lapesa, Darmaso Alonso, Menéndez Pidal izan zituen babesle handiak eta kontseiluaren bitartez bere ikasle hoiek hartu zuten ordezkoa eta amaitu zituzten ikasketa. Beste 10 bat urte behar izan zituen batez ere Portugalen arazoak izan zituztelako lanak amaitzeko. Emaitza, 1962an formatu handian argitaratu zen, sorta bakarra argitaratuta, formatua benetan handia zen, atzo aipatu zen gainera. Kontuan izan penintxula osoa jaso behar zuela, 75 mapa zeuden, hainbat inkesta puntu, eta hor soilik landutako material gutxi batzuk agertzen ziren argitaratuta. Kontuan izan behar dugu zenbat atzerapen gertatu ziren eta oztopo asko egon ziren. Eta argitaratzeko gertatu zen atzerapen horretan, gertatu zen izan zen, 1961an, argitaratu zela ere lehenengo eskualdeko atlasa, Andaluziakoa hain zuzen ere. Atlas hori metodologiari dagokionez eguneratuago zegoen eta argitaratzeko ere erraztasun handiagoak zekartzan, merkeagoa zen ere. Kontuan izan garai hartan paperean inprimatzen zirela eta hori dela eta edapena ere laburragoa izaten zela. Geografia linguistikoaren hitza horretan Navarro Tomasek dio arrazoi ekonomikoak zirela medio, ez zela argitaratu Alpi. Noski, hori bai izan zela arrazoi nagusietako bat. 1962tik ona, gure ingurunean jarduera geolinguistikoa bizi-bizi egon da. Edatu dira eta sortu dira zuena bezalako atlasak, baita ere katalanarena, Janbeinek aipatu zuena, galizerarena, Julio Sousak eta Manuel Gonzálezek izpide izan zuten ura. Hau da, sortu ziren atlasak penintxulako beste hizkuntza horiek ikertzeko. Eta horrek ematen zigun nolabaiteko argazki osatu bat. Lehen atlasa paperean argitaratzen ziren, gaur egun euskarri informatikoak erabiltzen dira, eta Alpiaren lehenengo liburuki argitaratu zenean delineatzaileek marraztu egiten zituzten mapa fonetiko horiek mapetan. Eta gogoratzen dut oraindik nola erabiltzen zuten paper finura eta nola itxasten zituzten haien lan egin ahal izateko, inkesta sarearen puntuak zehatz markatu ahal izateko. Eta mapen tamaina ere izugarri handia zen Alpiren kasuan. Eta argitaratu zen aleura orain digitalizatuta dago, edozein sar daiteke, kontsultatzera, deskargatu egin daiteke ere, edo nork erabili dezake. 75 mapa benetan handi horiek izan ziren Navarro Tomasen azkeneko lanen jomuga. 80 urteak betea zituen lan horietan hasi zenean, eta benetan lan zoragarria egin zuen. Pixkanaka argitaratu zituen, gero bildu egin ziren, eta Rodríguez Castellanori gutun bat bidali zion 1974ko azaroaren 25ean,
ordurako onartuta zuen, betirako etenda zegoela Alpi, eta zera esaten zion dakizun bezala, hainbat artikulu idatzi ditut Alpiri buruz, hainbat aldizkaritan, nire helburua da denak fastikulu batean biltzea, Capítulos de Geografía Lingüística de la Península Ibérica izenburupean. Eta horre sartuko litzateke Andaluzieraren mugaren lan zahar hori, uste dut oraindik interesgarria dela. Baina ni ez nago dagoeneko Alpiri buruzko artikulu gehiago idazteko baldintzatan zaila gertatzen zait, transkripzio fonetikoak egitea, lupa erabiliarren dagoeneko begiak nekatu egiten zaizkidalako. Eta liburua argitaratu zen izenburu horrekin, Bogotako Instituto Caro y Cuerbok argitaratu zuen, artikulu horiek zeuden, eta baita ere Maixu Handiark egindako mapa batzuk. Hor ikustezakezue Elearena eta Jeismoarena. Gaur egun jeismo askoz ere zabalduago dago, Isabel Molinak eta biok horri buruzko lanak egin ditugu, erkaketak egin ditugu, Alpiren eta egungo atlasen datuak alderatzen aritu gara, eta hemen badakigu 3 mapa erabili zituela. Dago Caballo, saiatuko nahi zongia euskatzen, Caballo, Castilla eta Cuchillo. Eta 3 horiekin islatu zuen nola edatzen zen jeismoa 20. mendeko lehenengo erdiko Espainian. Eta mapa fonetikoen artean, hau ere tartean sartu zitzaien, eta beraiek espero zuten mapa fonetiko bat jasotzea, Agillon hitzaren ondorioz, baina gehiago lortu zuten. Agijon hitza ikusi zuten, ez zela soilik Agijon bezala esaten, askotan Rejo, Respe, Puyon, Puntxa, Fizon, Fiblon, hainbat hitz erabiltzen ziren, Aragoin, bestela deitzen zioten ere, eta ikusi zuten material lexiko hori ere bazutela. 21. mende hasierara arte itxaron behar izan genuen, berriro argitaratu gabeko Alpiren material horiek argitaratzeko asmoak berri sortu ziren arte. 40 urte isilik egonda eta David Hippen jarraikitasuna eskertzekoa da. Ari esker iritsi baita Alpiren 2. aukera hau. 2017tik aurrera, 2009an lortu genuen lan egiten hasteko finantzaketa, eta kontseiluaren talde batek koordinatu zituen lanak, eta gurekin ditugu talde horretako 2 pertsona. Bueno, hau idatzi nuenen, pentsatzen nuen hemen egongo zirela, baina Julio Sousa etorri izan da azkenean bakarrik. Bera bada Galiziararen arloko arduraduna. Eta atzo Maria Pilar Perearen hitzak irakurri nituen, eta bera da katalanaren saileko arduraduna. Berak ere parte hartu zuen talde horretan, Ines Fernández Ordóñezek eta Joao Saramagokek lagundu ziguten Portugalerarekin lotutako materialak argitaratzeko. Proiektua abiarazteko momentuan, proiektu historikoaren izaera hori mantendu nahi genuen. Hau da, ikerketa koordinatua da, baina deszentralizatua. Hainbat eremu linguistiko daude, eta kontseiluarekin lankidetzan aritzen dira, Madrilgo Universidad Autónoma, Barcelonako Unibertsitatea, Institut d'Estudis Catalans, Centro de Lingüística da Universidade de Lisboa, Universidade de Santiago de Compostela, Instituto da Lengua Galega, eta hasieran ere University of Western Ontario. Hasieratik, bagenekien, material hauek lantzeko ardura hartu genuenean, informatika erabili behar genuela. Bagenekien zuek ere hemen Atlasan lan egin duzuenok badakizue. Hori gaur egun badela baldintza ezinbesteko bat. Informatika erabiltzen da, Atlasentzat, abiapuntutik erabiltzen da, baina gogoan izan behar dugu ere hasieran hizkuntzalari eta informatikoen arteko harremanak ez zirela orain bezaina deitsuak. Izan ere Manuel Albar nire irakasleak esaten zuen 1978an erabat amaituta
zuela eta informatizatuta zuela Santandergo Atlasaren materiala. Baina Madrilgo Konplutenseko kalkulu zentroan, informatizatzen zituzten lekuan, denak galdu zituzten, datu guztiak galdu zituzten, lan horiak amaituta zeudenean, eta berriro hasi behar izan ziren, paperezko galde sorta horietan oinarrituta. Atlasa, 1978an prest zegoen, eta azkenean 1985an argitaratu zen. Ordurako izena ere aldatu zitzaion, dagoeneko etzen gaztelaniaz Atlas Linguístico de Santander, baizik eta Atlas Linguístico y Etnográfico de Cantabria, Alecant, bezala ezaguna den hori da gaur egun. Erkidegoaren izena aldatuko zelako. Eta hasi ginenean lankidetza hori egiten, informatikariekin, pentsatzen genuen kartografiak egiteko prozesua errazagoa izango zela. Kartografiatu automatikoaren termino horiek sortu ziren, automatizazioa, fitxa zulatuak, zinta magnetikoak aipatzen ziren. Hainbat urte geroago, Euskaltzaindiaren lehenengo dialektologia biltzar hartan, 1981an, asko hartu zuten hitza horri buruz hitz egiteko. Adibidez, Jean Leduc adierazi zuen nola ari ziren informatizatzen frantsesaren atlas linguistiko horiek eta nola jartzen zieten arreta alfabeto fonetiko horiei, nola sortzen zituzten indizeak, eta Gotzon Aurreko Etxeak bestalde azaldu zuen zer nolako urratsak ematen ari ziren hemen atlasa informatizatzeko, kartografia automatikoa egiteko, txantilloiak sailkatzeko eta barretarako. Eta uste du soilik orduan ulertu genuela benetan geolinguistek zer nolako abantailak zekartzaten programa informatiko horiek. Zen baliagarriak ziren datu masa horiek kudeatzeko. Paperean zeuden datu horiek hor zeudelako, baina zain zeuden aditu bat haiengana iritsi eta balioa eta harremanetan jartzen hasteko zain. Eta jarraitu aurretik, aipatu behar dut askotan egiten diguten galdera bat. Eta uste kontzeptu akats batean oinarritzen dela. Eta zer galdetzen digute? 21. mendearen 2. hamarkadan merezi aldu 1926 aurretik egindako inkestetan oinarritzen den atlas bat? Erantzuna bakarra izan daiteke. Noski baietz, noski merezi duela. Gure kasuan, Alpix balio nabarmena du erreferente historiko gisa, baina gainera, gogorarazi behar dugu atlas linguistikoak ez direla zahartzen. Atlas linguistikoak ez dira zahartzen. Metodologia bai, zahar daiteke, baina datuak atzo jaso bezain fresko daude. Sinkroniari dagokionez, esango nuke gaur egungo datuak bezain berriak direla. Eta atlasek ematen duten informazioa baliagarria da beti, noiz jaso zen, informazioa noiz jaso zen, nork eman zuen informazio hori, inkesta egin zuenaren izena, jasota dagoelako. Eta uste dut, edonoiz erabiltzen badira ere, kartografiatuaren harreman hori edukiko duela, eta balioa duela informazio bisuala ematen digulako mapa baten gainean. Beste batzuetan ere zehaztu izan dugu nola Alpirekin berriz lanean hasi ginenean erabaki genuen informazio linguistiko eta etnografikoa sartzea galde sortena, transkripzio fonetiko bat eginez, baliokidetza ortografikoarekin, eta inkestak egin ziren leku bakoitzean koordenatuei lotutako datu guztiak sartuz. Hemen duzue galde sorta baten adibide bat, ikusten dituzue erantzunak daudela, batzuetan erantzun bat baino gehiago, galdera bakarrarentzat, marrazki batzu daude, informazioa. Lehen, mapa baten kartografia egiten zenean, lehenengo liburuki horretan bezala, mapa hortxe geratzen zen betirako, ezta? Eta jakin behar izaten zen garai hartan zein datu aukeratu, eta askotan datuen erdia
galdu egiten zen. Gaur egun informatikari esker informazio guztia baldin badugu berreskuratu dezakegu, behar bezala etiketatuta baldin badago, behar bezala jasota baldin badago. Eta gu oso harro gaude hori egin ahal izan dugulako, gainera gure tresna informatikoak oso ongi funtzionatzen du, geroago emango dizkizu xehetasun gehiago. Eta elkarlan baten emaitza izan da, ikaten adituek, hizkuntzalariek, zesikeko sigeko adituek lankidetza egin dute, eta erabaki genuen Revista de Filologia Espainolaren alfabetoa alde batera uztea, Navarro Tomasen eta haren ikasleen alfabetoa zen, eta noski genion kutxuna genuen alfabeto hura, ezta? Baina, iruditu zitzaigun, sistematizatu nahi baldin bagenuen informatikoki atlasa eta gure helburua baldin bazen, alik eta jende gehienaren gana heltzea, hobi izango zela nazioarteko alfabeto fonetikoa erabiltzea. Hala ere, hori egin genuen behin jakinda tresnarekin eskaini ahal izango genuela nazioarteko alfabeto fonetikoaren transkripzioa eta galde sortaren irudia. Eta zergatik, guk berriz transkribatu behar izan genituelako forma guztiak, eta hori egiteko galde sorta guztiak imprimatu genituen, eskaneatu genituen, barkatu, eta tresna baten bitartez, galdera guztiak jaso ziren, atlasekoak, eta adibidez, hemen dago Alpiren puntuen sarea. 527 puntu dira. Eta hau da erakutsi nahi dizua dana. Erabaki genuen mantendu genezakela alfabeto ura, hain zaila zen ura, transkribatu ahal izateko irudia behar genuelako. Hau da, transkribatzeko lanetarako erabilizena kontsultarako eskaini genuen, eta beraz, ikusi nahi duenak, alfabeto horretan ikus ditzake materialak ere. Hain denbora gutxi geratzen zait, ez dakit nola maituko dudan, edo denbora emango didan. Hemen ditugu adibide batzuk, hemen ditut adibide batzuk, baina ez ditut aipatuko. Hemen badituzue beste adibide batzuk, transkripzioak egiteko. Hemen zenbait adibide dauzkatzue, laguntza tresna sortu baitugu, eta hor baliokideak agertzen dira, nazioarteko alfabetikoan eta Navarro Tomasen artekoak, eta haien enkuestatzaileen artekoak. Hemen ikusten dituzue forma horiek guztiak. Lo del puntero. Nada, no, lo dejo. Ez barkatu utzingo dut, ze azkenean nahastu egingo naiz. Begira, hemen galdera bakar batek erantzun asko izan ditzake. Eta ura goratzeko modu buruzko galdera da hori. Hauek erantzunak transkripzio fonetikoa daukagu hor, baliokide ortografikoa, eta hor gurutzea ikusten duzuen horretan ohar bat dagoela adierazten zaigu, eta hori bilatu dezakegula. Gero, zuzentzeko tresna ere hor daukagu, eta gero lupa horrek esan nahi du forma hori ikus dezakegula. Gorago agertzen zen forma hori. Begira, hau da web horria, web gunea. Esango dizuet gaur zertan garen, eta nola ikusi dezakezuen hau guztia. Ikerketa asko aurreratu dugu, lehenbizi kontseiluaren proiektu bat izan genuen, 1914 urtera arte, gero BBVA fundazioaren laguntza izan genuen digitalizaziorako, eta gero emaitza partzialak webgune honetan aurkituko dituzue. Ahí está, la dirección es alpi. Bai, alpi da albidea, alpi.csic.es. Erraza. Eta hor alpiren historia aurkituko duzue,
goiko aldean, inizio duen horren ondoan, hor metodologia agertzen da, xehetasun historikoak, gero edizioari buruzko gaiak, gero daukagu konsulta mapas atala, 10 galderaren erantzunak eta materialak jasotzen dira bertan, eta gero galeria daukazue, hor ageri dira jaso eta gorde diren argazki guztiak, eta danak daude sailkatuta gaien arabera, eta bar. Eta gero, publikaziones atalean, orain arteko argitalpen guztiak daude eskuragarri. Eduki etnografikoen adibide bat da, hau da gure lekukoetako bat, Andaluziarra, Aurelio Espinosa Juniorrek egin zuen inkesta, baina Rodríguez Castellanok egin zituen argazkiak, eta Francisco Calbone da gizon hau 53 urtekoa, jornaleroa, eta fonetika aldetik lekuko izan genuen, eta horre esaten da eskuinaldean eskardillo bat dauka, transkripzioa eskaintzen da hor, eta ezkerraldean igitai bat dauka, aza, eta hoz bat dauka oin artean, horrelako material ikaragarri daukagu. Hemen galde sortaren orrialdea dauzkagu, baina baita ere azkeneko orrialdetan ikusten ziren ohar hauek. Hori guztia berreskuratzen ari da, sailkatzen ari da, eta badugu tresna bat, oraindik hobetu beharra daukaguna, hori da liburuak mozteko eta informazioarekin batera eskainalizateko azterlan lexikoak egin ditugu. Adibidez, hau da galderetako bat, ez? Zuek kargatu eta begiratu dezakezuena, ez? Jabali, basurde, hitza. Hemen jaso ditut, hemengo ingurukoan aurkitzen direnak, hemen daukagu jabalin, eta konsulta bukatu dezuenean, erabaki dezakezu horrekin mapa bat sortzea, aukeratu dituzuen materialoiekin, dela puntuak erabiliz edo poligonoak, eta aukeratu dezakezu baita ere ze koloretan egin hori, eta kolore ezberdinak, begira, hau, izango litzateke jabalin eta jabaliz termino horietatik abiatuta lortutako bat, Neronek egin nuena, eta banaketa erakusten duena. Gune txikiagoetan edo eskualde txikiagoetan sortutako materialak ere egin daitezke zehazkaitzerako kuna Aragoin lortutakoak. Hau da lanen egungo egoera. Murrizketen garai honetan, talde bakoitzak alduen moduan egiten du aurrera, eta horregatik inguru batzuetan aurrera gogoaz besteak baino. Berdez, ikusten dugu 100 beteta edo prest dauden materialak. Laranja kolore horretan ikusten da lehen hartu genuen ondorio edo erabaki baten ondorioak. Mantxo gindua zen, eta orduan erabaki genuen azkenean 100 galdera hartuko genituela, alpi interaktibo bat eratzeko. Galdera fonetikoak, gramatikalak, sintaktikoak eta bar. Laranja zagari diren inguru horietan 100 galderak osatuta daude, eta horiz oraindikan aztertu beharrekoak edo berrikusi beharrekoak. Eta zer egin dezakegu material horrekin? Azterlan erkatzaileak, mika hitzari buruzkoak adibidez, ikusten duzu hemen zein den penintsulan ageri den banaketa, baina Gaztela Mantxakoa eta Madrilgo eskualdetako datuak oinarrian hartuta gehien bat. Ikusten duzu horrelako aldaketaren azterlanak egin daitezkela. Gero, familia etimologikoak kartografia ditzakegu,
baita ere, lebadura legamiaren kasua ikusten dugu, edo zehazkaren izenak hartu eta hoiekin banaketa zertan den ikusi dezakegu, eta datu gordinak ere eskaini ditzakegu, gero erabiltzaileak online hoiekin nahi duena egin dezan. Eta hori da Atlasen aberastasun handia, ez datuak bere horretan, emaitza bere horretan jasotzea, baizik eta datu gordinak eskaintzea horrekin guk lan egiteko. Mila esker. Eskerrik asko. Yo me quedo con eso de que los... Bai, ni horrekin geratuko naiz, alegia Atlasak ez direla zahartzen, ikaragarri gustatu zait. egiteko ez daukagu astimodurik, ze uste dute, edo bai? Badaukagu, denbora apur bat? Bai. Bai. 5 minutu, bai. Zuten da? Bai. Mille merci à Pilar. Il y a deux choses. Mila esker, Pilar. Bi gauza interesgarri. Atla linguistikoa oso azkar joan da, eskerrik asko. Baina, triste xamar gelditu naiz. Dramatique sur ce que doit faire l'Atlas basque dans les années qui viennent. Et je vois qu'une grande partie est déjà faite, en particulier toute la partie intégrante depuis. Barkatu baino ez dago frantseseko itzulpenik, jardunaldi hauetan beraz ez dugu itzulpenik eskainiko. Et je crois qu'il y a une partie très intéressante dans l'avenir de l'Atlas, c'est toute la partie patrimoniale, encyclopédique, qui n'est pas que linguistique et qui est mise en valeur dans votre Atlas. Donc je crois que vous êtes parti un peu de très très loin, mais là vous êtes devant. Donc nous, si la Castille et Madrid arrivent à faire quelque chose, je ne vois pas pourquoi le Pays Basque n'en ferait pas autant. Bueno, yo creo que siempre... Bueno, horixe da ona, ez da, alegia materialak beren gordinean jasota eukitzeak, ez da, eta ondo jasota eukitzeak zuenak bezalakoak, ze hoiei esker gero garapen handiak etortzen dira, garapen itzelak. Ni beti esaten dut, atlas linguistikoetan, hizkuntz atlasetan, zenbait badago arazo bat, alegia metodologia soziolinguistika txertatzen denean, eta Uruguaiko kasua daukate gogoan, zer gertatzen da, ematen dizkiguten mapa horiek jada bukatuta daudela, oso ondo eginda daude, eta egin dituzten horien interesen arabera eginda daude, baina hori da azken emaitza, horiekin ezin da beste ezer egin. Aldiz, zuek hemen eta baita guk ere, baditugu material batzuk, beretan altxor direnak, eta oso modu ezberdinean erabili daitezkenak eta garatu daitezkenak, eta behar bada, 100 urte barru, benetako interesa izango dute orain amestu ere egingo ez genukeenak. Era askotara aprobetxatu daiteke barkatu, baina bukaeran ezin izan dizuet esateko asmoa nuena, baina gure atlasa eta baita zuena ere erabil daiteke goi divulgaziorako, alegia herritarrentzat oroar eta baita irakaskuntzarako, ze honekin asko ikasi dezakezu, zure herriko mapa sortu dezakezu, edo tokiko turismorako ere baliagarria izan daiteke. Egun, eduki kulturalak ematen zaizkio guztiari, baita turismoari ere, beraz aplikazioak, sinestezina dira benetan, handiak. Eta mila esker.
euskal tradizioari erantzunez sasoi-sasiko gara. Tradizio zarrak berreskuratu behar baitira. Bueno, orain suertatzen den ekitalditxo honetan, alde batetik baditugu Mirian Urkia, Amaia Jauregizar eta Ziortza Eguren, eta lehenengo zatia egingo dute Amaia Jauregizarrek eta Mirian Urkiak elkarrekin, eta bigarren zatian Ziortza Egurenek jardungo du. Amaia Jauregizar Ormaetxea, Gernikan jaioa da 85ean, Euskal Filologiako lizentziaduna da, eta hizkuntza modernoetan eta komunikazioko teknologia berrietan graduatua Deustuko Unibertsitatetik. Ikasketa horiek amaitu zituenetik, Euskararen herri hizkeraren atlasa egitasmoan dabil beharrean, eta ikasturte batzuetan Deustuko Unibertsitatean eskolak ematearekin tartekatu du zeregin hori. Tesia egiten dabil Euskararen herri hizkeren atlasaren gainean. Mirian Urkia González, Aretxabaletan jaio zen, 1975 urtean, martxoaren 31an, hain zuzen ere, euskaltzain osoa da aurtengo otsailaren 23 eta euskaltzaindiaren hiztegiaren arduraduna dugu. Formazioz euskal filologiako doktorea da eta Useiko lexikografia saileko zuzendaria. Zuek nahi duzuenean. Egun on guztioi, lehenengo eta behin eskerrak eman behar dizkigu euskaltzaindiari, gu etxekoak izan da ere guri tartetxo bat guztagatik, era berean eskerrik asko zuei guztioi etortzearren, eskerrik asko zuri Mirian, zurekin eta zugandik ikasteko aukera emateagatik beste behin. Euskarazko hizkuntza atlasa eta hiztegia aipatuko dira, izenburua hemen ikusiko duzuen moduan, Euskaren herrizkeren atlasa eta euskaltzaindiaren hiztegia da, baina elkarren osagarritasunetik aztertuko dugu. Lehenengo eta behin beraz, atlasari dagozionak azalduko ditugu, ondoren hiztegiari dagozionak eta amaieran elkarren osagarri izate horren bidea da aztertuko dena edo aztertzen aleginduko garen behintzat. Euskarazko hizkuntza atlas ezagutzen duzuenok badakizue bide malkartsua izan duela. Euskarazko hizkuntza atlasa sortu aurretik Mitxelenak oztopotzat edo eragozpentzat hainbat puntu ikusi zituen. Oztopo zen, ikerketa hau garatu behar zuen pertsonaren teoria lanen eta praktika lanen arteko oreka gaitza. Oztopo zen galde sorta bera, oztopo zen galdetzeko prozedura, berri emaien aukeraketa, herriena, alegia dena zen oztopo, baita ekonomia baldintza egokiak izateare. Ekonomia baldintza egokiak izatea erabat lotuta dago, gainera lurralde baten administrazio banaketarekin. Lurralde bat eta gure kasuan, Mitxelenak argi eta garbi ikusi zuen zorionez, mugaren alderdi biak hartu behar zirela kontuan, hau da, Euskararen eremu osoa, baldin eta Euskarazko hizkuntza atlasa egingo bazen. Eta, hortaz, momentu batean, etzituta, ontzat dio zuen bi hizkuntza atlasa egitea. Frantziako herriagintek bideratua bata, Espainiako bestea, eta nolabait batasun metodologiko bat izan da. Gizona, etzita, aurrera egin ezin da zebilenez, esan zuen, behar bada nahiko ona izan daiteke zerbait txikia egitea, atlas txiki bat egitea, ezer egitea baino. Eta, orduan, galde sorta labur bat aplikatzea, herri gutxi batzuetan, hobea zela, ezer ez egitea baino. Eta gaur egun horren arro eta zabalduta abilen hiztegia, beti ez da horren arro ibili, hemen ikusten duzuen moduan, eta Mitxelenak hiztegiari buruz ere antzeko ohar bat egiten du. Euskaren herrizkeren atlasaren ezaugarrietan sartuta, atzo batzuk aipatu ziren, baina uste dut ez dagoela sobera edo nahita behar dugula horren gaineko informazioa ematea. 2008 galdera egin ziren orotara, eta hor dago hain zuzen ere gure hizkuntzaren aniztasunaren gakoa. Horri esker da horren anitza atlasa, 37 galdera daude fonetikaz, 72 joskeraz, 585 morfologiaz eta 2163 lexikoaz. Hori guztiak egin ziren Euskal Herrian zehar aukeratutako herri, 145 herri edo auzotan. Batzuk ez dira herriak, baina guretzat izango balira bezala. Hemen ikusten duzue herrien banaketa. Batemateka galdetuko du, Araba ze pobre dagoen, naiz horretan sartuko. Horretan ibili zirenak, 319 gizon emakume heldu izan ziren, gure kasuan gizon emakumeak, atzo Joan Beñik erreferentzia egin zion horri,
eta gizonak gehiago dira, baina ez askoz gehiago, eta gizon emakume, jakintsu, eraginkor, baina batez ere eskuzabalak. Eskuzabalak izan ziren, Charlesek afektibitatea aipatzen zuen, ez dakit ni zalantza egiten dut, afektibitate hori lortzeko hastia izan zuten lehendabiziko orenetan, eta beraz, eskuzabaltasunaren seinale da, apenas ezagutzen den persona bat, galderak egin eta egin norberaren etxean sartzea ia 50 orduz. Eta hemen ikusten dugu, bildutako informazioa bai, 5.000 ordu dira, oso emankor, ordu batzuk erabilita ditugu, beste batzuk lo daude, ia iratzartze bidean jartzen ditugun behingoan, eta hemen ikusten dugu gure softwarea. Hau da gure softwarearen datu sarrerari dagokion lehenengo pantaila. Bazterrean herriak azaltzen dira, oharrak lehendabizi, erantzunaren gaineko informazioa, proposamenak, enaiz horretan sartuto. Oso itxura zarra du, baina guretzat funtzionatzen du eta nahikoa da oraingoz. Hau lematizazioaren gaineko pantaila da, hau da pantailarik importanteena baldin eta informazioa ondo bilduta badago, datu sarrera zuzena baldin bada, hemen da ikertzaileak bere lana egiteko duen momentua, eta orduan, han goian, galdera eginda dago, beraz ez da honena, baina prelemetan, goian, goiko laukian, agertuko lirateke erantzun guztiak. Eta nolabait hori orraztu eta lema bihurtzen dira. Baina kontu zibili behar gara, hiztegiko lagunak azarretu ez daitezen, hain zuzen ere, gure lemak eta hiztegikoak ez direlako gauza berbera. Eta gero abstrakzio maila dron baten garinan jarri, eta abstrakzio maila handituta lema horiek superlema bihurtzen dira. Gehienez, superlema dira, bazter horretan agertzen direnak, gehienez 16 izan daitezke. Eta zer dira superlemak? Superlemak dira maparen bazterrean agertzen diren etiketatxo horiek, nolabait esateko. 16 izan daitezke gehienez mapa handian, mapa txikian 6. Eta horren ondoren dator, azkenean bitxiena dena, baina lanik gutxien ematen duena. Hau da mapa, hemen ikusten dugu Sama eta Lepo, kuei hori dagokio mapa dau, azpian dato superlemak eta oharrak. Izan daitezke gureak, ikertzailearenak edo baliagarrienak, hain zuzen ere, beti berri emaieranenak. Eta horretaz gain, aipatu beharrekoa da nahita ez, lexikoari erreparatuko zaiola gaurko aurkezpenean, lexikoaren eta hizkuntza atlasen harremanari begiratu diotela hemen parte hartzen izan diren askok, buruan dut adibidez, Manuel Gonzalezen gingiba tratatzen duen artikulua, Pilarren ostadarren artikulua, Karolinaren begien parteak eta hiztegiak lotzen dituztenak zenbait aipatzearren, edo Isabelen landaren eta atlasgintzaren arteko loturarena. Beraz, guk hauek jarraitu duten bidetik, jarraituko guk ere, itaurrean joateko lagunona dira hauek, eta beraz, horri erreparatuko diogu norabide berean. Kastainerrek, Moutonek, Albarrek berak, esan zuen, ez dela posible, hizkuntza atlasek duten 5.000 ordu, edo dena delako ordu kopuru hori hiztegientzat baliagarri ez izatea. Eta hain zuzen, hutsune hori bete nahian sortutako ikerketa da hau, zelan ezin dira ordu ere baliatu hiztegiaren mesedetan. Bestela, Manuel Albarrek aipatuko luke moduan, berriz, une etxigarrira iritsiko ginateke, eta hizkuntza atlasa bihurtuko lirateke inok konsultatzen ez dituen artxibo erraildoi iak. Beraz, buelta eman behar dio gorri guztiari, atzo aritzek aipatutako soinuen partetik, lexikoarenetik, eta edozein baliagarri izan daitekeen edozein hizkuntza alderditik. Eta gaur guk lexikoari erreparatuko diogu norabide horretan. Atlasgintzatik, hiztegigintzara, eta horren berri, korpusen berri eta adibiden berri Mirianek emango dizue. Eskerrik asko Amaia, egun on guztioi. Hasi aurretik, pixka bat lekuz kanpo nagoela esan barko nuke, lexikografoa naizelako eta araugintzan diardudalako, beraz. Ez da erreixa askotan elkarrekin lan egitea eta atzo entzundakoak entzunda gure kezka askoz ere orokorragoak dira hizkuntzaren normalizazioaren aldetik. Beraz, barkatuko didazue, batzutan oso zurrun ibiltzen banaiz. EHH ahozko korpusean oinarritzen den moduan, EH idatzizkoan edo ahozkorako idatzian oinarritzen da, beti ere argitaratua bada. Ahozkorako idatzian sartu hoi dira telebistako gidoiak, telesailak, filmak, nolabaiteko transkripzioak eta holakoak. Ahozkoa oraindik ez. Behar bada ez da leku txarra esateko hori ere ondotorriko litzaigukela guri ere. EH hiztegi arau emailea da.
Forma estandarrak biltzen ditu, eta horretarako idatzizko korpusak ditugu oinarrian. Hiru dira euskaltzaindiak prestatu dituenak: orotariko euskal hiztegiaren korpusa, tradizioa biltzen duena, 20. mendeko euskararen korpus estatistikoa, eta lexikoaren behatokia 21. mendekoa jasotzen duena. Korpusok etiketatu eta linguistikoki anotatzen ditugu eta lematizatu. Guretzat lematizazioa forma estandarra batasunerako jasoko dena da. Kodetu egiten dugu, alegia. Amaiak jarri duen adibidearen bidetik, lepo eta sama hartuta, ikusiko dugu hiru korpusok ematen dutena. Eta irudian daukazue lehenengoa, orotariko euskal hiztegia, tradizioa biltzen duena. Hemen ez dugu korpus gordina baliatuko, baizik eta hiztegi itxura hartu duena, hain zuzen ere, tradizio lexikografikoa hor gorriz jasoa daukazuena biltzen duelako, eta gainera adieraka landua dagoelako, beraz ja lan guztia prestatua dago eta erosoagoa eta praktikoagoa izango da hemen erabiltzeko. Lepora joan da beraz, orotariko euskal hiztegian tradizio lexikografikoan ikus daiteke, ez dakit irakurtzen den, baina euskalki guztietan bildu dela lepo, bizkaieraz ere bai gutxiago bada ere. Sama aldiz urriagoa da eta bereziki bizkaierara mugatua dago. 20. mendeko korpusera pasatzen bagera, ikusiko dugu lepo 435 aldiz erabili dela euskalki guztietan, batez ere euskara batuan, baina euskara batuan gehien ibiltzearen arrazoia izan daiteke 21. mendeko korpusa izan da, azken urteetan euskara batua sortu ondoren, produkzioak ikaragarri gora egin zuela, beraz normala da euskara batua jasotzea, eta sama korpus berean, euskara batu desente daukan korpus berean, 20 aldiz ageri da bereziki bizkaieran, hor gorriz dagoen tarta horretan ikus dezakezuen moduan. Lexikoaren behatokian, lepo 5.337 aldiz jaso da, 21. mendeko korpusean, eta sama 275, beraz aldea ere badago. Aztergai hautatzeko irizpide nagusia maiztasuna da. Aldaerak biltzen dituzten forma lematizatuen maiztasun zerrendek osatzen dute aztergaia. Helburua forma estandarra arau izatera igaroko dena jasotzea baita. Beraz, korpusetatik eskuratutako datu horiek aztertzen ditugu eta irizpideen argitan proposamenak egiten, gramatika kategoria, aditze erregimena, euskalkia, espezialitatea, erregistroa, autoreak eta bestelakoak kontuan izan da. Datu horiekin erabakiko da zein den euskara estandarrerako forma, arau izatera igaroko dena. Eta ondoren etorriko da hiztegia bera adieraz eta adibidez osatzea. Definizioak, ohar gramatikalak, erreferentziak eta adibideak. Adibideak dira korpusetatik eskuratutako adibide errealak beti. Eta aurreko ohar guztien argigarri izatea dute helburu. Hiztegiko adibidean ikus dezakezue bi formak dutela lekua euskaltzaindiaren hiztegian, arau emailean. Lepo forma estandar gisa eta informazio zabalagoa duena dela ikusiko duzue, baina samak ere badu lekua euskalki markarekin bizkaiera marka dauka eta definitzaile gisa lepoa erabili da, hain zuzen ere forma estandarrena zein dan markatuz. Baina samak ere badu aski tradizio idatzian hiztegian azaltzeko. Hortaz, EHH ahozkoa izan da, EH idatzizkoa. Bata onomasiologikoa izan da, semasiologikoa bestea. Bata gai zehatz batzuk lantzen dituena izan da, lexikoari dagozkion 2163 kontzeptutatik abiatua. Gai orotarikoen gaineko informazioa biltzen duena bestea 63.507 adiera dituena, esan daiteke hizkuntza atlasa eta hiztegia elkarrukitzeko edo areago gurutzatzeko modurik ez duten trenbidearen errailak direla. Trenbide berari dagozkion errailak diren neurrian baina, komenigarria da elkarren artetik urrutiegi ez izatea trenak aurrera egingo badu behintzat. Horren bidetik, euskaltzaindiak ahalegina egin du, euskaltzaindiaren hiztegia sarean jarri duenean, galdetu den hitza arautu ahal izateko baliatu dituen iturriak erakusten. Hau da, aipatu berri ditugun 3 korpusak eta hor beko laukitxo horietan ikus ditzakezue, eta erabaki hori hartu ahal izateko erabili dituen irizpideak eta eztabaidak biltzen dituen hiztegi batu oinarri duna, hor HBO gisa ageri dena.
Baina ez hori bakarrik, EHH-a bera ere, eta hor markatua daukazue, hori ere biztara daiteke iturri izan gabe ere argigarri delako. Beraz, estekan mapa azaltzen da, eta oraingoz bien arteko lotura ortografia mailakoa bakarrik da. Baina berriro diot, oraingoz. EHH-a eta EH adibide batzuk ikusiko ditugu. Aipatuko diren adibideen bidez, EHH-aren eta EH-ren edukien lagin txiki bat baino ez da erakutsiko. Honek ez du esan nahi gehiago landu eztenik. Asko da, Amaiak asko dauka landua horren atzean, baina ona adibide bana ekarri dugu ikus dezazuen. Elkarren osagarri izan daitezkeen arren ez oraingoz elkarren iturri, lan honetan batez ere hizkuntza atlasetik hiztegirako bidea egingo dugu. Dialektologia kongresu batean gaudelako, noski, gurean bestaldera egingo litzateke. Hainbat alderdi izango ditugu kontuan, ahalik eta lagin erakusgarrien abiltzeko. Informazio morfolexikoa edo batetik, gramatika kategoria adiera eta euskalkia, eta ahozkotik edo prestasunetik gertuago egoliteken informazio semantikoari lotua bestea, aurrizkera eta tabuak, eta aurreratzen dizu eta azken hauek direla benetan arazoa sortzen dutenak. Goazen beraz, kategoriarekin. Edotzen jek pentsatuko luke kategoriak beti bat etorri behar duela hiztegi batean eta atlas batean. Bai, baina ez da beti hori gertatzen. Adibide gisa hartu dugu kuajada, kalle, galdera. 16 superlema daude, baina hemen erakusteko nagusiak hartu ditugu eta eskuineko taula horretan ikusiko duzue ezkerreko aldean EHH-ako superlemak zer ematen duen eta eskuinekoan dago Euskaltzaindiaren hiztegiko sarrera. Beraz, lehenengoa mami eta mamin bat datoz EH-ko mami forma estandar arautuarekin eta kategoriaren aldetik bat etortzea dago noski. Gatzatun ere batasuna dago, Euskaltzaindiaren hiztegiak bi gatzatu dauzka, bata izena eta bestea aditza. Beraz, bigarrena izena denez bat etortzea dator. Hirugarrenean aldiz, kailatatu eta kailatu, hiztegian kailatu forma arautua duenak, ez dago bat etortzerik, zergatik Euskaltzaindiaren hiztegian aditza bakarrik jaso delako, ez izena. Orduan, lehenengo arazoaren aurrean gaude. Orotariko euskal hiztegiak, OEH deituko dugu aurrerantzean, orotariko euskal hiztegiak badakar, eta behin baino gehiagotan jo beharko dugu orotariko euskal hiztegira argibide bila. Hain zuzen ere, tradizio lexikografikoa biltzen duelako. Eta aurreratuko dizuet, orotariko euskal hiztegiari gutxienez 3 adibide autore desberdinenak eskatuko dizkiogula gure hiztegira pasal izateko, gutxieneko tradizio bat izateko. Beraz, hemendik aurrera ez daudela esaten dugun kasu askotan, arrazoia hori izango da eta joango gara ikusten. Izena beraz, orotariko euskal hiztegian 3. adieran ageri da, baina ez dago EH-en hain zuzen ere, 2 adibidetan bakarrik jaso delako orotarikoan, eta 2 adibide horiek dizionario horretana de autoridadesetik jasotakoak dira, ez testu errealetatik. Beraz, tradizio idatzi benetan argitaraturik ez du horregatik ez da pasa Euskaltzaindiaren hiztegira, baina ahozkoan badago. Matu, matoi, maton, matoi eta mato, kategoria aldetik bat etortzea dago, adieraren aldetik nabarduraren bat egongo da, baina guri hemen dagokigun kontuan bat etortzea dago erabatekoa eta gaztan berarekin ere gauza bera gertatzen da. Beraz, bat etortzea handi xamarra dago, espero izatekoa zen erabatekoa izatea, baina tarteka izango dira halako batzuk begiratu beharrekoak. Bigarrenera pasatzen bagara, adierari buruzkoa, fregadero, ebier, galdera hartu dugu horretarako. Lehenengoa, fregadera, Euskaltzaindiaren hiztegiak jaso du, fregadera. Hain zuzen ere, ez erabiltzeko esateko. Euskara idatzian izan duen erabilera kontuan harturik, ez erabiltzea gomendatzen du hiztegiak. Gaztelaniatik hartutako mailegu gordin bada, iparraldeko euskaldunentzat erabat arrotza eta euskararen batasunean lekurik izango ez lukeena. Arraska bat dator adieraren aldetik, arraska forma atxedun arautuarekin, zurruta ez dago Euskaltzaindiaren hiztegian zurruta bai, eta esanaiaren aldetik nolabaiteko lotura badago, baina ez da zuzena, ez da fregadero ebier adiera, baizik eta jario ugaria edo esaten duena. Berriro, orotariko euskal hiztegira jotzen badugu, ikusiko dugu, azalpen baten bigarren partean jasotzen dela
bi adibideetan bakarrik, eta adibide horietako bat berriro ere Retanaren hiztegia da. Beraz, ez du aski pisu gure irizpideen arabera hiztegira pasatzeko. Xurrustategi EH-en ez da geri, Orotariko euskal hiztegian bai, baina adibide bakarrean berriz ere, Pegartegi bat datoz bietan, Auge ez dago Euskaltzaindiaren hiztegian, Orotariko euskal hiztegian auger dago eta auge aldaera bat da, baina testuetako lekukotasunik gabe hau ere. Harrira iristen bagara, ez dago adieraldetik bat etortzerik, naiz eta harriren hirugarren adieran, harrizko aska adibidea sartu den. Beraz, hori izango litzateke eta gainera ikus arraska dio. Eta gero mapan, naiz eta superlematan ez den jaso harriko badago. Eta harriko Euskaltzaindiaren hiztegian ere badago, bai harriko eta bai harrikoa egin, OEH-ek ere jasotzen duena. Beraz hemen, bat etortzea, ez da kategorien kasuan bezain gardena. Utxe egiten du eta hau ere behin baino gehiagotan gertatuko da. Kontzeptuen aldeko fintasun hori oso zaila da bat etortzea atlasean eta hiztegian. Goazen euskalkira. Jamon, jambon adibidea hartu dugu horretarako. Lehenengoa magra eta utziko didazue euskalkiari erreferentzia egin aurretik adierari erreferentzia egiten, izan ere Euskaltzaindiaren hiztegian ez da geri, Orotariko euskal hiztegian bai, baina magra erdal itzulpenarekin. Eta magra raeren arabera hirugarren adieran lontxa de jamon da, ez da jamon. Beraz, kontzeptuaren bat etortzerik ez litzateke egongo. Eta argigarria da, OEH-ek berak jaso duen adibide bakarrak dio prestatu zauzkien magra batzuk. Varias magras muy anchas, ez dituzte hainbat urdaiazpiko ateratzen denik platerera, ez? Beraz, ez da urdaiazpikoa baizik eta horren parte bat izan liteke. Eta gero, kuriosoa da gainera, magra erabiltzen dutenek pernil, pernil eta urdaiazpiko ere erabiltzen dutela, ez hori bakarrik. Euskalkiari dagokionez hori da hemen axola diguna, OEH-eko adibide bakarra Zareitzu erakoa da. Beraz, egongo litzateke loturaren bat, ez? Nafarrerarekin. Xingarrazpi ez dago EH-en bai xingar, iparreta naf, hau da iparraldea eta nafarrera markekin, OEH-erekin bat dator, EH-en ez egotearen arrazoia da, hau landu zanean, Orotarikoko azpisarrera guztiak sistematikoki landu gabe zeudela, orainari gara berrikusten, eta OEH-eko 6 agerraldiak ikusita eta egungo korpusetako 14 adibideak ikusita, pentsatzekoa da berehala sartuko dugula xingarrazpi hiztegian. Janbunek ez du tokirik berriro ere erabilera eremu oso mugatukoa delako, gehienetan azpi formarekin batera erabiltzen da gainera, eta berriro ere lehen fregaderarekin ikusi dugun bezala euskararen batasunean ez luke lekurik izango honek. Arazoan undago pernil sarreran. Hain zuzen ere pernil hiztegiak jasoa dauka Bizkaiera markarekin, baina EHH-an mendebaldekoaz gain ikusi dugu Nafarroan 13 herritan jasoa dagoela. Beraz, hau berrikustekoa izango litzateke behar bada. OEH-en ultzamari egindako erreferentzia batean biltzen da, informazio lexikografikoan, baina egia da adibide guztiak autore bizkaitar eta bizkaiera dunenak direla. Ez dago ultzamako adibide bat bera ere. Beraz, behar badau berrikustekoa izango litzateke hiztegiaren aldetik. Beraz, iruditzen zaigu osagarritasuna, handi xamarra izan daitekela euskalkiaren kasuan bereziki, espero izatekoa zenez. Eta azken bietara pasata oso azkarrin beharko dugu, ez? Aurrizkera, galdesortan, EHH-ako galdesortan, 76 garren gaia haurtzaroari lotutakoa da, baina horrek ez du esan nahi aurrizkera lantzen denik gai horretan. Baina bestelako galderetan, oharretan askotan azaltzen da hori. Eta adibidez, sentarse zazua galderan badago apatxin edo txotxoa. Txotxoatu, txotxotu, apatxin, Euskaltzaindiaren hiztegian apatxegin aurrizkerakoa dago, txotxo ez toto dago hiztegian, baina aurrizkerakoa denak txakurra diera dauka, ez eseri. Tototu ere badago, baina bizkaieraz gizendu esateko eta ez aurrizkera. Beraz, horrez legoke
bat etortzerik. Orotariko euskal hiztegian ageri da azkueren ohar batekin, se usa aún fuera del vocabulario pueril. Beraz, ez dakigu aurrizkera bakarrik izango litzateken. Beraz, ikusten duzu hemen zaila da, gainera, ez dagoelako EHH-an aurrizkerari buruzko informazio gehiegi, eta dagoena gainera askotan ez dago mapan islatua, baizik eta oharretan bilatu behar da. Beraz, hori kosta egingo litzateke. Eta korrika bukatzeko tabuak, EHH landutako gaien artean, badira, 80. hamarkadan, 60 urtetik gorako gizon emakumezkoentzat erantzuten nekezak ziren galdera batzuk. Horietakoak dira, sexualitateari buruzkoak edo heriotzari buruzkoak adibidez. Hartu duguna izan da, mujer virgen, pusel vierge, edo hombre virgen, puso vierge. Ikusten baduzue goiko mapan, emakumezkoari dagokiona da goikoa, ez dago zuriune askorik, horrek esan nahi du, herri gutxi geratu direla galdera jaso gabe eta gutxi izan direla erantzunik eman ez dutenak. Beheko mapa gizonezkoari dagokiona da, eta aurrekoarekin alderatuta zuriunea askoz ere handiagoa da, asko dira erantzuten jakin ez dutenak edo ezer erantzun ez dutenak. Hortaz, lehendabiziko tabua EHH-an bertan dagoela esan dezakegu, emakumezkoari eta gizonezkoari dagokion izendapenetan. Eta behar bada argigarria da, asteasun bildutako bat. Hala dio, gizonak, etzaio esaten sekula, aleia birguan da honik eta ez da honik, gizonei ez. Beraz, emakumezkoarena hartu dugu hemen adibideak ikusteko, ugariagoa baita. Lehenengoa Virginia da, EHN eta EHH-an eta EH-en adiera bereko ageri da, baina EH-en pertsonei egiten die referentzia, pertsonei birjintasunari buruz, ez emakumeari buruz, bakarrik. Birgo ez dago orotariko euskaliztegian, orotarikoan bai, ondoren datozenak, usau bako ikutu gabe, proau gabe, estrenatu gabe, eufemismoak edo diren EH-ek noski, o EH-ek ere ez ditu adiera horretan jaso, eta gaur egun gainera ezinezkoa izango litzateke, horiek erabiltzea, ze usau gabea trapu bat ere izan daiteke. Beraz, ez genuke gaur egun olakorik jasotzekotan, erregistro marka askorekin sartuko genuke. Dontzella bat dator, bietan, puntzela ez dago euskaltzaindiaren hiztegian, oso bai, baina beste adiera batzukin, garbi hiztegiak jasotzen du, baina bekatuari lotua, eta batez ere Ama Birjinari lotua, bekatutik garbi dagoena, eta azkenak neskazar, mutxurdin, moja eta santa, birjintasunarekin lotzeko, horiek ere argi uzten dute, kontzeptua behintzat ez dator oso garbi, hiztegiak gaur jasotzen duenarekin. Horregatik ez dira ageri, ez EH-en, ez OEH-en. Eta hemen garbi geratzen da, gizarte eta erlijio tradizioak eragindako aurre iritzietan oinarrituta daudela, hain zuzen ere emakume ezkongabea edo moja edo santa birjintasunarekin lotzen da. Gaur egun onartezina izango litzake hiztegi arau emaile baten informazio hori gutxienez markarik gabe jasotzea. Beraz, atal honetan tabuak are tabuago direla ikusten da eta oso zaila izango litzake bat etortzea. Korrika maila, oharrak. EHH-a eta EH-ren artean egiazko lotura egiteko, ez da nahiko gaur egun euskaltzaindiak egin duen bat etortze ortografikoa izatea, hori lehen pausoa da, eta nahitazkoa, baina ezinbestean bat etortze semantikoa izan behar dago, bilatu behar duguna, unean uneko erabilera marka baliatuta. Bat etortzea Mirianek esan duen moduan, EHH-aren eta OEH-ren artean asko handiagoa da, EH-rekin duena baino, OEH-ren izaera deskribatzaileak, ahozko korpusa bertan ere tratatua izateak, beste hiztegi batzuetako informazioa bertan ere izatea oso laugarri gerta daiteke horretarako. Esan nahiari dagokion bat etortzari dagokionez, bat etortze ortografikoa da lehen pausoa, baina gero bigarrenari begiratu behar diogu. Bataren iturria ahozkoa da, eta bestarena idatzia da, eta idatzia bakarrik oraingoz. Orduan, nahiko nekeza da, bien artean, erraila biak momenturen batean gurutzatzea. Orduan, bat etortze ortografikoa izateko, nolabait, forma berri bat sortu behar da bien artean. Ahozkotik eta idatzizkotik baldotzeko moduan izango dena. Eta horren arabera, etorriko da gero bat etortze ortografikoa eta bat etortze semantikoa.
EHHren eta kontrako norabidean ere zerbait esan behar dugu, ez bakarrik guk ez dugu aberaztuko bakarrik eurena. Azken liburukietan, alegin berezia egin dugu gure taldekideok lehen oharra definizioari edo egokiena izan dadin. Askotan estimulu erabiltzen genuen lehen, baina inkesta egite zuen bakoitzak estimulua naiz eta adostua izan, aldeak izan zitezkeen estimulu batetik bestera, eta orduan definizioari begiratu diogu azkenengoetan. Batzuetan, kritikagarria izan daiteke dialektologiaren ikuspuntutik, oso zientifikoa gerta daitekelako, baina asko laguntzen du kanpoko irakurle batek irakurri behar duen momentuan. Beraz, nik uste dut hiztegiko definizioak ere lagungarri izan daitezkela horretarako. Eta guk orain aztertu guna lagun txiki bata, egia da egiteko daukagula beste horren beste eta gehiago, baina, azkenean, bat etortze ortografikotik, bat etortze semantikarako bidean, ekin beharko diogu 2163 galdera horrek egia asko moduan lotzeari. Eta hemen bibliografia apur bat jarri dut, eta hemen aldaz bako biderik ez dago, baina gustuko bidean aldatzik ez. Mila esker guztioi. Eskerrik asko Miriam, eskerrik asko Amaia. Zuzenketa bat eta ohar bat. Zuzenketa da, Miriam Urkia euskaltzain osoa dela pasaden urtetik ona, baina badakizue, bertso paperetan jardun beharrean, bapateko bertsotan jardutezkero horrelako eskapada gertatzen dira. Gero, ohar bat, paper batzuk banatu zaizkizue, itaunak egiteko. Orduan, zuek edozein itaun, edozein galdera egin nahi badiozue bertan dauden pertsonetatik edozeini bete papera eta eman hortik ibiliko diran lagun biei eurek eskuratuko dizkigute paperak eta itaunak bertotik bertora egingo ditugu. Horrela gauzak arintzeko asmoz. Ekitalditxo honen bigarren zatia Ziortza Egurenen eskuetan dago, Euskal Filologian lizentziaduna da eta 15 urtean Labairu Fundazioaren lexikografia arloan dabil beharrean. Gaur egun, Labairu hiztegia, euskara gaztelania eta dizionario Labairu gaztelania euskara egitasmo bikoitzaren eta Labairu hiztegi fraseologikoaren koordinatzaile nagusia da eta hiztegi taldearen buru. Labairu Fundazioa dan aldetik, behar bada konbenigarri izango litzateke ohartxo hau egitea. Azken urteotako lan hildo nagusia, hiztegigintza izan duen arren, Labairuren herri ondarea ataleko ikerketa taldean ere ibilia da, eta irakaskuntzan ere jardun izan du irakasle eta aztertzaile lanetan. Lexikografia urte luzeetako ibilbidea egin duen atala da Labairu Fundazioan. Erakundearen hizkuntza arloak osatutako lanik handienetako bat Labairu hiztegia eta dizionario Labairu hiztegien egitasmoa da. Eta horien atzetik etorri zen gero hiztegion osagarri den Labairu hiztegi fraseologikoa. Euskal fraseologiaren mundua sakonago jorratzeko asmoz. Idazizko literatura tradizioaren erakusgarri ona dira, baina ahozko hizkera bizia, herri euskera eta hiztegion lepoko ezurra ere bai. Hiztegiotan ahozkotasunari ematen zaion lekua eta garrantzia zein den erakustea izango da hitzaldiaren gaia. Apur bat lekutu eta gero, Ziortza nahi dozunean. Egunon eta lehenengo eta behin eskerrik asko Euskaltzaindiari jardunaldi hauetan gure ekarpentsoa egiteko tartea ematearren. Gotzonek esan duen bezala, Labairun ibilbide luzea eginda daukagu hiztegigintza arloan, 1970ean Derioko udako ikastaro bezala Euskararen alde lehenengo pausoak ematen hasi ginenetik eta gaur arte. Euskal berba eta lokuzioen azterketak beti izan du gurean leku berezia, urteokin CSE garandu dugu gure hizkuntzaren lexikoa, berbak eurak, baina baita horien aldagaiak ere, esangura guztiak eta euron kontestuak, adibideak, zehaztapen estilistiko naiz gramatikalak, sinonimoak eta bar. Hainbat ikerlari eta filologo euskaldunek osatu izan dute eta egiten dute gaur egun ere hiztegi lantaldea eta guztion jakituria eta ekarpenekin mamitu eta hasi ditugu gure lexikografia lanok.
Hiztegi langintzan ipinitako lehenengo harri landua, Labairu hiztegia Bizkaira eta Batua bustarturik izan zen, 2003an argitaratutakoa. Hiztegi honek Euskara Gaztelania hizkuntza biok uztartzen ditu, Euskaratik Gaztelaniarako zuzenbidean, eta handik urtebira, 2005an, haren ordekoa den Dikzionario Labairu, Bizkainoi Batua konjuntados, kaleratu genuen, Gaztelaniatik Euskararako zuzenbidean, Labairu hiztegian oinarriturik. Elkarren osagarri dira hiztegi biak eta hizkuntza eredu bien kontsultarako korpus osatua eratzen dute. Bigarrenez argitaratu genituen biak itxura berriarekin, edizio eguneratuago, landuago eta osotuagoa eskainiz, bata 2011an Labairu hiztegia eta bestea Dikzionario Labairu 2008an. Gerora, 2015an, ordurako bazeuden biak bagenituen sareratuta, webguneari ere itxura berria eman zitzaion, eta biak bategin da, Labairu hiztegian Oranzko bietan, eskaini genuen online. Webgune berriztu horretan, gainera, hoien ezinbesteko osagarri den Labairu hiztegi fraseologikoa argitaratu genuen. Eta gaur egun, online eta offline eskaintzen ditugu 3 korpusak, bai webgunearen bitartez eta bai mugikor eta tabletetarako offline aplikazioaren bitartez. Beraz, Labairu hiztegian Oranzko bietan eta Labairu hiztegi fraseologikoa dira gure egitasmo, gure lexikografia egitasmorik sendoenak esan genezake. Labairu hiztegitik hasiko naiz, Euskara Gaztelania korpusari dagokionez, da zergatik eta nondik nora etorri zen Labairu hiztegiaren beharrizana, sortzeko beharrizana. Euskara Batuan eredua finkatu eta bideginen hasi zenean, sartaldeko hiztunok umezurtz ikusi genuen geure burua. Bertako euskaldunak, Euskara berriari urrunegiko iritzi eta gure Bizkai ereduari garatzeko biderik ez genion ikusten. Sartaldeko hiztunok zubiak behar genituen gure berbeta eta eredu batuaren artekoak. Eta Labairu hiztegia eredu bitzuok lexiko mailan uztartzeko asmoz etorri zen. Aurretik, Labairuk ikasliburuen, literaturaren eta irakaskuntzaren bitartez, derioko ikastaroetan egindako bide beretik. Sartaldeko euskara edo bizkaiera hoi deritzoguna zutabe harturik egin zen lehenengo alegina da Labairu hiztegia. Bizkairarekin Euskara Batuaren barruko lokarriak sendotzeko helburua duena. 2003koa da beraz Bizkairaren lexikoa finkatzeko lehenengo saio orokorra eta ordurikona lexikografia lantaldeak egindako alegin eta lanari eskerrak Bizkaira idatzirako eredu landuagoa eta finkatuagoa eskaintzea lortu dugu gaur egun. Bide horretatik, herri euskara ardura bereziz aztertu eta batu dugu ahozko berbeta eta hizkuntza jasoaren arteko loturak estutu guran. Esan genezake, ahozko hizkera bizia dela betirik alegin apartekoz jagon izan dugun alegini alderdirik garrantzitsuena. Herri literatura, ahozko literaturaren bilketa, azterketa eta zabalkuntza bultzatu izan ditugu. Eta Labairu hiztegia jokabide zaharren erakusgarri oparoa da, herri berbetako berba, esaldi eta esaerez josirik baitago. Baina bestetik, ez du ahaztu behar, idatzizko iturririk esanguratzoenak ere orraztu ditugula, eta beraz, literatura klasiko eta modernoen erakusgarri bebada Labairu hiztegia. Idazle zahar eta berriagoen hizkera eredu aberatzak ekarri ditugu bertara, beti ere egungo hiztunen beharrizanetara egokiturik. Euskaltzaindiaren hiztegi batuaren ildotik osoturik dago, eta lexiko batuaren korpusa ugaltzeko aleginaz mamindu da. Labairu hiztegiaren ordekoa den Dikzionario Labairuk, lehen esandako moduan, gaztelania eta euskara hizkuntzak uztartzen ditu, gaztelaniatik euskararako noranzkoan. Labairu hiztegiaren gerizpetan umotua izan zen ginoan, lehentxoago aipatu ditugun euskararako ezaugarriak berriro karri behar dituguna, ahozko eta idatzizko tradizioa batetik eta batua eta bizkai euskara bestetik. Beraz, euskarazko korpusari dagokionez, irizpide beretsuak erabiltzen ditugu hiztegi bietan. Gaztelaniazko sarrerei euskal ordain baliokideak emateko orduan,
Labairu hiztegiaren korpusera jo dugu, hiztegi bien arteko batasun lexikosemantikoa bermatzeko. Sarrera eta azpizarrera bakoitzean, Euskal Ordainen errepertorio zabala eskaintzen alegindu gara, gehien erabiltzen den ordainetik gutxien egiten denera ordenaturik, euren artean Bizkai eta Batu ereduetako formak elkarrekin uztarturik datozela. Zentzu horretan esan behar dugu, dikzionario labairuren helburua ez dela bakarrik euskarazko berbak itzultzea izan, haren gogoa harago joan da. Euskal hiztun eta idazleak hizkuntzaren zutabetzat hartuta, gaztelaniazko formei euskarazko ordainak eman zaizkie, baina euskararen beraren ezaugarri morfologiko, sintaktikoei eta adierazkortasun baliabidei ahalik eta ondoen eutziz. Terminologia teknikoa eta zientifikoa albo batera utzita, zenbaitetan ez dago baliokidetza automatikorik esartzerik hizkuntza batetik bestera, sarritan itzulpen egokia emateko, perifrasi edota egitura sintaktikoetara jo behar izaten dugu, eta horixe da gure ustez eta apaltasun osoz esan behar dugu, hiztegi honetan egiten dugun ekarpenik aipagarrienetakoa. Erabileraren porazuz, finkatu eta sendotu diren hainbat egitura, lexiko konplexu batu ditugu bertan, hizkuntzak berak duen konplexutasuna eta beraztasuna islatu guran, eta euskarazko itzulpen eta edo baliokide zehatza bilatzen da bien horri laguntzeko aleginetan. Adibideak askotarikoak daude hiztegian, batzuk eguneango hizkuntza biziaren erakusgarriak dira, hiztunen eta hizkuntzaren erabilera naturala islatzen dutenak, beste batzuk komunikabideen arloko gaiez eta estiloaz baliatuta gorpuztu dira, eta badira literatura adierazpenen ukituak ere dauzkatenak. Kontuan izan behar dugu, gaztelania eta euskara bi hizkuntza erabat desberdinak izanik, gehienetan hizkuntza batetik besterako itzulpenak, lehen esan dugu moduan, ezin daitezkela modu automatikoan eman, eta ere gutxiago egitura, tradizio eta garapen mailaren aldetik hain desberdinak diren hizkuntza biren artean. Euskara gaztelaniara makurtu beraz, gure hizkuntzak duen ahozko eta idatzizko tradizioan oinarritu gara adibideen itzulpenak emateko orduan, ez gara berbako itzulpenetara mugatu, ahozko euskara erabilian oinarritutako itzulpen libreak eskaini ditugu askotan, gure hizkuntzak berezko dituen adierazpideak babestu eta bultzatzeko asmoz. Gero eratorri zen labairu hiztegi fraseologikoa, bertan esamoldeen eta fraseologiaren mundua sakonago jorratzen dugu, behar bada hiztegi orokorretan sarritan nahikoa landu ez den alorra da, eta hiztegi honek lokuzio eta esamoldeen errepertorio zabala batzen du zentzun horretan. Gaztelaniazko unitate fraseologikorik garrantzitsuenak edo erabilienak abiapuntutzat hartuta egin genuen korpusa, hasierako korpusa, eta bertan euskarazko esamolde baliokideak lantzen ditugu, bai bizkaieraz, bai eredu batuaz. Beraz, euskarazko korpusari dagokionez, neurri handi batean labairu hiztegia izan dugu iturri nagusi eta eredu, eta ondorengo adibidean ikus dezakezuen bezala, hiztegi fraseologikoko esamoldea edo lokuzio bat da, dormir como un tronco, bertan, labairu hiztegian jarraitutako bideari eutzi diogu eta ordainen atalean eredu bietako ordainak eman ditugu, ezta? Esaterako, atxalez egon, bizk marka dauka eta horrek esan gure dago bizkaieraz erabiltzeko esamoldea dela, hori dela gomendatzen dugun forma, eta nahiz eta esamolde hau Bizkai erregistrokoa izan batez ere, uste dugu batuaz ere bideragarria, erabilgarria eta baliagarria dela, eta beraz batuzko ordea ematen dugu halakoetan, batua marka ipinita horri. Beste kasu batzuetan, beste ordain bat dago hor, musarrak bezala lo egin, ez dagokio Bizkai erregistroari, eta nahasterik egon ez daiten, ez dugulako gomendatu nahi Bizkai erregistroan erabiltzeko, batua marka daroa.
beste ordain asko marka barik agertzen dira eta horrek esan nahi du orokortzat hartzen ditugula. Batzuk Bizkai erregistrokoak dira, baina daukaten erabilera eta adierazkortasun mailagaitik batua zerabiltzeko bidea ireki gura diegu eta horregaitik marka barik datoz. Adibideetan ere, bietara jokatzen dugu, Bizkai erregistro kutsu handiagokoak bizkaieraz idazten ditugu eta Bizkai erregistroak ez direnak batuaz. Baina dena dela, batzuetan, ordainetan bezala, Bizkai erregistroko esamoldeak baturako bideragarrita ikusten ditugunean, batuaz ere formulatzen ditugu adibideok. Dikzionario labairuko eredurik ez dut erakutsi, gainera denboraz eta ez du ibiliko naizelako, baina azken baten hiru hiztegietan jarraitzen ditugun irizpideak beretsuak dira. Hiru hiztegi edo korpus dira, baina izaera bat dute, eta orain sakonago azalduko dut hor pantailan ikusten dituzuen 4 puntu horietan oinarrituta. Gure lexikografia lanak tradizio idatziaren erakusgarri ere badirela ahaztu barik, gaurko hitzaldian hiztegiotan egiten dugun ekarririk bereizgarrienari ipiniko diogu arreta berezia ahozkotasunaren aldetik egiten duen ekarriari. Gaur egungo hiztegiek idatz eredu bakarra eskaintzen dute euskarako alderdian eredu batua ia beti euskalki edo azpi euskalki jakinen bat beste batzuetan. Gure hiztegigintza lanetan ostera, bizkaiera eta batua, aurreko adibidetan ikusi dugun moduan, batera lantzen dira eredu bietako hitzitzurak gaztelaniaren aurrez aurre ipintzen direla. Halan baterako eta besterako zehaztu diren formak bereizita datoz, hala behar denean, hiztunek erregistro bakoitzari zein dagokion jakin dezaten. Euskara baturako onarturik dauden hitzekin batera, bizkaiera idatzirako finkatu diren berbak eskaintzen dira 3 korpusetan. Alde horretatik, ahalegin berariazko bat egin behar izan dugu batez ere bizkaiera idatzirako lexikoa zehazten. Baina aldi berean, Bizkai jatorriko eta beste jatorri batzuetako hitzei eredu baturako bidea irekitzen. Izan ere, asko eta asko dira erabilgarri diren hitz edo hitz formak, euskara batua aberatzagoa eta koloretsuagoa bihur dezaketenak. Aberaztasun hori ez da bakarrik berbetara mugatzen, morfoioskera ere landu eta jagon egiten da, bizkaierak berak dauzkan barruko baliabide eta egitura sintaktiko jator eta baliotsuak erabileta, bizkaieraz naiz batuaz ematen diren adibideetan. Esan dezakegu, hiztegi hauek arau emaileak edo arau egileak direla, neurri handi batean behintzat bizkaierari zein batuari dagokionez. Eredu idatzi estandarrera begira eginda daude eta ez ahozko erabilerara edo azpieuskalki mailara zein erregistro berezietara begira bakarrik. Bizkaieraren kasuan, kontsultatutako korpusetako aldaerak irazi ondoren, baten alde jokatu da aldela, Bizkaiera idatzirako eredu batasuna bultzatzeko asmo. Eta sarritan, ez da erraza izan, esaterako Euskara batuko ireki aditzari bizkairaz zein ordezko erabaki orduan, edegi, idegi, idigi eta beste aldaeraren baten artean zalantza izan zitekeen. Holakoetan, gure irizpidea hauxe izan da. Forma bataren aldeko arrazoiak pisutsuagoak zirenean, bakarraren alde jokatu da. Kasu honetan, edegiren alde egin dugu batez ere idazle klasikoen artean, maiztasun handiagokoa izan delako, ez da, erabilera zabalagokoa izan delako. Edegi eta ireki berbasarrerekin lez, beste hainbat sarrera eta azpizarrera ere, batua eta bizkaiera markekin adierazita daude, horretara aditzen ematen dela, bata eredu batuan eta beste bizkaieraz idazteko forma autuak direla. Halako markadun berba guztietan, beraz, adierazten da zein den beste eredurako ordezkoa. Eredu batuko formei marka eman orduan, Euskaltzaindiaren hiztegiari jarraitu diogu, eta horko berba zerrendan ez badatorritza zentzuzkoen
jo dena hautatu da testu korposetako erabilerak, Orotariko Euskal Hiztegia euren artean, eta gaur egungo hiztegi arauen maileen jokabideak begipean direla. Bizkaira idatziko berbak markatzerakoan ostera, Labairuk berak finkatu du irizpidea, beti ere tradizio idatziaren eta ahozko erabileraren itzala ondo hausnartu eta aztertu ostean. Beste kasu bat, beste batzuetan, formabiren aldeko arrazoiak berdintzuak izan direnean, biak laga dira, kasurako gurdida formalenetzia bai bizkaierarako, bai batuarako, baina burdik bai ahozkoan eta bai idatzian izan duen eta duen erabilera aintzat hartuta, konposizioan doanean ere bai tradizio edo erabilera handiko berba da, burtola, burtede, bigarren mailako formatzat hartu dugu bizkaierarako. Horrek zer esan gure dau? Eredu jasoan gurdi erabiltzearen alde egin dugun arren, burdi formari ez diogula aterik izten erregistro kolokialago baten edo esain jaso baten idatzi behar izan ez gero. Halere, lehen esan dudan moduan, alden guztian forma bakarrari eman izan zaio lehentasuna. Gainontzean, hiztegiko sarrera hitzik gehienak, eredu bakarrekoak ez direnak, markatu barik azaltzen dira, batuaz naiz bizkaieraz idazten direla, zilegizkotzat jotzen dira, hizkuntzaren korpus orokorraren barrukotzat eta beraz guztientzakoak lez onartuz, naiz eta ez beti guztienak edo euskalki guztietakoak izan. Holako hiztegi batek dituen helburu jakinen eta horrek dakarren konplexutasunarekin, ezinbesteko izan dugu malgutasun neurri bat eta batua bizkaira bikoitz egite horretan ere alase jokatu dugu eredu bitzuon lantze eta zehazte bidean argibide izaten saiatuz. Euskalki diferentetako hitz ondarea, Euskara osoaren ondarea denez gero, hiztegira ekartzen saiatu gara, euskalki hitzok eredu baturako edo bizkairarako pare-pareko aldaerarik ez dutenean, marka berezibarik ipini dira. Esan gure da, batua zen bizkairaz erabili daitezkeela, forma orokortzat hartzen ditugulako. Halere, aitortu beharra daukagu, gure hiztegien korpusetan sartaldekoak pisu handiago duela ekialdekoak baino. Izan ere, ekialde eta euskalkietako hitz eta aldaera berezien kopuruain handia izan da, ez da erraza guztietako berba altxorrari ardura osoa edo maila berekoa hartzen. Beraz, gure hiztegien behineneko helburua sartaldeko hiztunen behar izanei erantzutea denez, erumorretako lexikoari egin zaio kontu gehiago, baina ez ditugu ahaztu erdiko eta ekialdeko ondareak eta alik eta ondoen eta horien bildu ditugu. Hiztegian egin den ahaleginetako bat eta hauze dela esan genezake ahozkotasunaren ispilurik garbiena, sarrera edo azpizarrera hitzak adibide kontestuetan txertatzea izan da. Sarrera berba asko eta asko adibidez horniturik daude, horren helburua ez da besterik berbak euren erabilgune naturalean eskaintzea baino. Eginalak egin ditu kontestuok hizkera bizitik alik eta urrenekoak, hau da hiztunek erabiltzen dituztenen antzekoak izan daitezen. Batzuetan, tradizio idatziko testuetatik egokituak dira kontestu adibideok, eta beste batzuetan, ahozko erabileratik jasoak eta atonduak. Baina beti ere, euskara sinisgarri, bizi eta erabilearen izpilu izan daitezen eginda ahalegin. Hiztunentzat eta beren beregi sartaldekoentzat ezagun eta eguneroko egiten diren esaldi asko sartu dira hitzen erabilera eremuak garbi erakusteko. Gure hiztegien, orduan hau ez dut azalduko, gure hiztegien ekarririk baliotzuena eta originalena ahozkotasune aldetikoa da, Labairuk bere ibilbide osoan, irakaskuntzan, idazkuntzan, naiz ikerkuntzan aparteko balioa aitortu dio beti herri berbetari, eta herri jakintzari eta hiztegigintzan ere leku oparea eskaintzen diogu alderdi horri. Herri euskara ardura bereziz jagon dugu beti, ahozko berbeta eta hizkuntza jasoaren arteko loturak estutzeko helburuz.
Euskararen kasuan eta hainbat gehiago sartaldeko euskararenean arrazoi sendoak daude horretarako, hizkuntza idatziak ahoz egiten den berbetaren zati bat baino ez duelako erakusten gure kasuan. Eta ahozkotasunaren ekarria honetan datzala esan geinke batez ere. Batetik, lekuko bizien ahotik jasoriko berba, itzura, berezi eta esanai edo adiera ugari ekarri dira hiztegira, eta kontestu adibiderazkoekin hornitu dira adibidetan ikusi dugun bezala. Aitatu beharrekoak dira, Labairuren herri ondarea ataleko taldeak eta Euskal Herriko Atlas etnografikoa egiten diharduten Labairuko kideek gure herriko ondarea batzeko egindako inkestetan agertu diren hainbat berba eta kontestu ere erara etorri direnean edo euren utsunea egon denean hiztegian sartu ditugula. Hiztegia egiten jardun duen taldea bera ere izan da askotan ahozkotasunaren ekarri horren maile eta bitarteko, baina horrezaz gainera hainbat laguntzaile irakasle eta berri emaile izan dira eta ditugu gaur egun inguruan, han horremengo berba, adiera eta esaldiak batu eta hiztegiko taldearen esku ipini dituztenak. Ahozko iturritik hartutakook, literatura idatziko iturriaz eta horretiko korpus hiztegien ekarria zerkatu dira beti, eta berritasunik egon bada, hiztegian zertatu da. Horrela jarraituko dut. Labairu hiztegiak, beraz, hiztunen premia eta eskarietara hobenduta daude, Euskaldun zar eta berriak gogoan ditugula beti, Euskaldun guztiei zuzenduta daude hortaz eta Bizkaiko eta sartaldekoei berariaz. Gure hiztegi gintzalanetan hauze da islatu gura izan duguna edo gura duguna. Euskara batuaren, euskalkien eta tokian tokiko hizkeren artean ez dagoela muga iragan gaitzik, ez daudela elkarleian, elkarren osagarri eta aberazgarri direla baino. Eta hasieran esandakoa berriro gogora ekarrita, amaituko dute gaurko berbaldia, Euskara batuaren eredua finkatzen eta bideginen hasi zenean sartaldeko euskaldunok Euskara berriari urrunegiko iritzi eta gure Bizkai ereduari garatzeko biderik ez genion ikusten, gure berbeta eta eredu batuaren arteko zubiak behar ziren, eta zubiek eraiki guran sortu zen Labairu hiztegia eta gero haren ostean etorritakoak. Hainbat urte joan dira ordurik ona, eta gaur egun ondinokarren euskalkietako hiztun askok eta askok urruneko ikusten dugu eredu batua, eta batuan jardu behar izanez gero albo batera uzten ditugu gure erregistroko formak sarritan, ez daukagulako edo hiztunek ez daukatelako larrargi edo uste dutelako ezin dituztela eredu batura txertatu. Batuan erabilgarri diren forma asko sarritan hiztunek ez dituzte batuzkotat hartzen, irakatzi zaien ereduan ez zaielako lekurik eman edo behar bada ez behar dan bestekoa. Lekurik aitortu ez zaielako euskal hiztunok eta batez ere sartaldekook geure buruari baliabide linguistikoak ukatzeko joera hartu dugu. Idazle, irakasle, komunikatzaile, profesional askori sartaldekoak direnik ere ez zaie igertzen sarritan. Eta horrezetan datza gehien bat Labairu hiztegien ekarririk handiena. Forma horiek Euskara batuan ere bideragarri eta erabilgarri egitean, bai ahozkorako, bai idatzirako. Euskara batuan euskalki guztietako lexikoa eta esapideak sartzen direlako, eta eredu batuan eginagatik ez genituzkelako ahaztu ez da albo batera utzi behar norberaren erregistroko lexikoa eta baliabideak. Eta amaitzeko, Arantzazuko jardunaldietan Irene Arraratzek egindako hausnarketa bat ekarri gura izan ditut ona. Bata da euskara batuak euskalki guztien topaleku izan behar duela, ideia hori dela gizarteratu behar duguna, euskararen kodifikazio prozesuari eman zitzaion lehentasuna hasiera batean, beharrezkoa zelako berreiz, baina gizarteratze prozesua behar bada ez da nahikoa izan eta horretan ipini beharko genituzke indarrak orain. Eta bestetik, orotariko batua behar dugu ahozkoan eta idatzian. Bizkaieraren eta gainontzeko euskalkien altxorra euskara batura ekarri beharra dugu, oraindik ere hiztun masa handi bat ez delako sentitzen oso eroso modu batuarekin. Horregatik, jarrai dezagun euskara ehuntzen, euskara batzen, eta zeregin horretan Labairuk
orain 50 hasitako bideari eutziko dio, hango eta hemengo formak batu eta hango eta hemengo hiztunen artean gizarteratzeko ahaleginetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ziortza. Hiru galdera planteatu dira. Lehenengoa Amaiari, uste dut dagokiola. Euskalkien mapa jaso direnek azentua nolako dute. Hau da, azentua jaso da? Azentua bereizgarri izan diren kasuetan bakarrik jarri dugu. Haren behar izana izan den kasuetan. Eta fonetikoki atzealdean agertzen den, fonetikoki transkribatutako horretan, agertzen da azentua detektatzeko gai izan garen erantzun guztietan. Ederto, eskerrik asko. Miriam, behar bat dau, zureza da, ingelesez eginda dago, eta uste dut ondo itzuliko dudala. Ebaluatu zenuten lematizatzailea, eta ebaluatu zenuten zelan ibili zen, zelan jardun zuen? Bai? Lematizatzailea pentsatu nahi dut, 3 korpusei erreferentzia egiten diona dela. Bai. Orotariko euskal hiztegia ia eskuz lematizatu zen, lana oso manuala izan zen, aspaldi egindakoa delako, 20. mendeko korpusa hasieran ikasteko tresna baten bidez egintzan, gero lematizatzaile bat prestatu zen, horrekin landu zen, baina erabat eskuz berrikusi zen, egia da 5 milioi hitzeko korpusa dela, beraz, eskuz desambiguatua dago, guztiz fidagarria da, eta 3. korpusa lexikoaren behatokia aurreko tresna hobetu horrekin egina dago, baina korpusak gaur egun 78 milioi testu hitz inguru dauzka, beraz ez dago berrikusia automatikoki desambiguatua dago, eta informazioa bultatzen duenean hainbat koloretan ageri da, horrek esan nahi du, hau gardena da, hau ambigua izan daiteke, dena dela guk hori erabiltzen dugunean, ez dugu bere horretan hartzen, beti berrikusten da, aztertzen da, ze gainera hitzeko unitate lexikalak ere biltzen ditu, baina beti ez dira fidagarriak automatikoki egiterakoan, eta kontuan izan da, gure hizkuntza eredua nolakoa dan, ditugun aldaera guztiak, gehi, kasu guztiak, eta, lan konplexua da, euskara batuarekin ari garenean lematizatzaileak oso onak dira, aldaera dialektalak sartzen direnean, batzutan, batez ere, morfologia aldetik sartzen direnean, pixka bat kosta egiten da horiek txukun lantzea, eta orduan berrikusi beharra egoten da. Baina hori, 3 korpus, 3 prozesu, eta noski berrikusten dela, etengabe berrikusi behar da, eta bereziki lexiko berriarekin eguneratzen da etengabe. Ez dakite, zeinena zan galdera eta erantzun dudan. Eskerrik asko, Miriam. Norbaitek idatzi beharko du historiarako zergatik ez ziren atlasean sartu Arabako, Lekitxo, Urrunaga, Areta, Laudiso, Erronkari, Nafarroan 1986-1984an baziren hiztunak herri horietan. Bai, baziren. Iñaki Kaminok ipini duen ez izena, esaten nork egin duen. Iñaki Kaminok berak egindako galdera da, bai. Nik uste dut, hori egia da argitu beharko litzatekela, zer den herrien kopuru desorekatu horretan argi dagoena, eta ahaleginduko gara bat horri nolabaiteko arrazoi bide idatzia ematen hurrengo aukera dugunean. Ederto. Asmo aldago forma ez zuzenen mapa egiteko, adibidez. Euskaldun berriek edo hasi berriek darabiltzaten formak identifikatzeko eta zuzentzeko irakaskuntza hobetzeko. Hau zuretzat izango da. Dino, forma ez zuzenak, arau emaile... Mapa da, ez? Bueno, hor badakizue hau ere nahi duzuen modura. Mapari buruz
ari bada, ez dagokigu guri. Forma ez zuzenei buruz ari bada, Euskaltzaindiaren hiztegiak forma ez erabiltzeko gomendatzen dituenak ere sartzen ditu hiztegian. Gainera, gogoan baduzue lehen hiztegi batuak sartzen zituen forma baztertuak eta hobesteko zituen batzuk, eta Euskaltzaindiak H eta E markarekin zetozenak. Euskaltzaindiak momentu batean pentsatu zuen pixka bat malgutu egin behartzala hori arau zurrunegia edo ezain zitekela, hobedun horiek desagertu egin ziren hiztegi forma hartu zuenean, eta egia esan jendeak kexatu egin zan. Esan zigulako orain ez dakigu oso ondo zer esan nahi duzuen horrekin. Jendeak eskatu egiten du hori mateko, beraz atxeduna desagertu ziren, baina forma ez estandarrak asko daude hiztegian jasota. Euskaltzaindiak forma hau ez erabiltzea gomendatzen du, euskara idatzian izan duen erabilera kontuan hartuta, eta gainera horrela esaten du, tradizio idatzian, hortan oso gardena gara eta beti esaten dugu, ez dugu atlasaren korpusa eskura eduki, eta seguru asko bere garaian atlas hori eskura izan bageru, hiztegiaren emaitza ez gehiegi, baina zertxo baita aldatuko zen. Bueno, eta azkenengo galdera, Atlasak lantzen ari zareten horretan harremanak zehaztu ditzakezue badiar dugu Euskara Elkartea ahotsak proiektua edo Arratiko 25.000 hitz jasotako Angel Larrearekin? Nien azgai harreman horren barri emoteko ezagutzen ditut batzuk eta besteak, baina guk gure egiten dugu eta begiratzen ditugu besteak, baina harreman zuzenik ez daukagu, ikerketarako behintzat. A ber, Sarles Bidegainek zerbait esan nahi du, azkena eta mesedez laburtzu. Atzo erran ginuen federatzaile izan behar dinela, dur badugu 5.000 ordu tratatzeko, eta jadanik lehentasuna badu. Beaz, aipatu duzun programa hortan daroena, kontuan hartu beharko da, baina beste behar batzu bazituen. Utzitu dut hori. Nik uste dut bi txostenak oso interesgarriak izan direla, baina oso ondi ere ipintzen dutela muga. Aldi batetik Labairu hiztegia oso interesgarri da, galdera da, bizkaieraz egiten da, ez gipuzkeraz arrazoin bat izanen da, nik badakit zergatik, eta Nafarroan ere ez, eta iparraldean ere ez. Zergatik ez eta zergatik ez bai. Hori, gero oso interesgarriak izan dira, zuek eman dituzuen adibideak, eta uste dut atzo aipatu bai nuen arraudintza ez dela guztiz atlasaren keska, baina alere gure lekukoek egiten dituzte uharrak eta aipatzen nuen distantzia gehien duten jendeek ikusten dutela hor eman dituzun adibideetan, eta pixka bat atzo Manu Gonzalezek aipatu duena Galeroari buruz, hemen gertatzen dela, zoin ote dira gehienetan baztertuak diren formak, eta garbi da. Oden, ene ustez, kontuan hartu behar da, eta gure lana egin behar dugu dialektologiaren aletik, aurretik, eta gero dut bildu eta emango ditugu, zuek egin dut zuen lan interesgarri horretan, baina ene ustez muga ezarri behar da. Uste dut guk egiten duguna eta hiztegi batuak buruan daukana, mementoko ez dela gauza bera. Hola ikusten dut. Izbi bakarrik, hiztegi gintzaz, dizionario retana aipatzen da. Claro, retana ezagutu genuen, retana argitaratzailea izan zen, la Gran Enciclopedia Vasca, baina hiztegi horren atzean dagoen arima eta bihotza Aitalinoak esolo izan zen, ezta. Da, Aitalinoak esolok ezer bazeukan onik da, eta Mitxelenak errespeto handia zion, memoria ikeragarria zeukala, bai testoak eta bai ahosko, lexiko asko kontrolatzen zuen. Eta ez dakinik egongo dira katxak, baina hor 8 liburukiko
bildumatxu horretan, badira, nik uste dut, horko bere galbaetik igarotako emaitzak direla, aldi baten, badakit orotariko hiztegia eta sorreretan eta halako zer batzuk, diskriminazio batzuk egin ziren, da horita Plazido Mujikarena pixka bat, apur bat hor bazterrantzean geratu ziren. Baina ez da ahaztu behar, bai batak eta bai besteak, nahiz eta zapataka jatan iasotako fitxak izan, fitxa artesanalak izan, fitxa errealak zirela, bakarrik hori izan nahi du. Eskerrik asko. Gotzon, utziko dira zuen zuten? Esaten denez, nik bakarrik gauza bat esango dizuet, bakarrik jakin ezazue kalte egiten zabizkioketela Katereinari. Katerinak ezin izango dauzaldu. Ez talako asterik izango bitarteko hori gartzeko, baina, bueno, zuek tranqui, segi, baina mesedez, gauza bat esango dizuet, eta hau da azkena, benetan, hau da azkena Mirianena. Eta, en fin, bueno, venga, aurrera mutila. Nik labur erantzungo diot Adolfori, etzaitez joan. Retana aipatzen dudanean, ez du retana baztertzeko moduan edo aipatzen, guk irizpide batzuk ditugu eta hiztegia bero osotasunean egiteko irizpide horiek mantendu egin behar dira. Eta guretzat irizpidea da, testu argitaratua izatea, orotariko euskal hiztegiko korpusekoa izatea, eta hori sartzen da gehiagoia tradizio lexikografikoan bezala. Hor, hiztegi asko daude, tradizio lexikografikoan sartutakoak, askotan ahoskotik jasotakoak dira. Guk erabiltzen ditugu korpuseko testu errealak. Horregatik esan dut retanako bi adibide direla, ez baztertzen dalako, Bueno, agur neska mutilok.
Egunon guztioi, gaurko azken solasaldiari hasiera emango diogu orain, eta horretarako bi hizlari, bi gonbidatu ditugu gurekin, Isabel Molina eta Carolina Julia. Lehengo hizlari aurkeztuko dizuet. Isabel Molina Martos, Madrileko Alcalá Unibertsitateko katedraduna da, eta 1981tik ari da bertan irakasle eta ikertzaile lanetan. Unibertsitate horretan, hainbat ikasgaitan izan da irakasle, dialektologian, espainolaren varietatea, soziolinguistika, korpusaren teoria, fonetika, fonologia. Esan bezala, irakasle izateaz gain, ikertzailea ere bada. Ikerketa ildo nagusi ditu dialektologia hispanikoa, geografia linguistikoa, hizkuntzaren soziolinguistika eta soziologia eta generoaren linguistika. Europako geolinguistikaren makroatlas interpretatiboetako Espainiko batzordeko kidea ere bada. Isabel Molinak ikerketa dialektala eta soziolinguistika uztartu ditu, eta aipatutako Alkalako Unibertsitatean soziolinguistikako taldeko kidea da. Soziolinguistikarekin lotuta, Madril hiriari buruzko ikerketa handi bat burutzen ari dira. Beste hainbat lan eta proiektu aipagenitzake benetan kurrikon luzea duelako, baina uste dut gaur interesgarriagoa izango dela bere hitzaldia entzutea. Izenburua da, Los Atlas Lingüísticos del Centro Peninsular, entre la tradición y la innovación metodológica. Zurea da hitza, Isabel, cuando quieras. Eskerrik asko. Quiero agradecer a la... Eskerrak eman nahi dizkiot Euskaltzaindiari gonbidapenagatik, hori bada hemen hizlari aritzea, eta noski bereziki eskerrak eman nahi dizkiet Euskararen herrizken atlasa landu duten taldeko kideei laguntza eta lankidetza egiteko aukera izan dugulako. Niri dagokit Espainiako penintxula erdialdeko variazio linguistikoen azterlanari buruz hitz egitea, eta badakizue aldagai dialektalak aztertu egiten dira, hemen baditu geolinguistika adituak, dagoeneko asko esan digute honi buruz, eta hizkuntzalaritzan adarra hau hasi zen 20. mende hasieran lantzen, eta horri esker baditugu benetan ikerketa onak, eta horri esker aztertu izan dugu dimentsio linguistikoa aldagai topiko eta geografikoan. Eta gogorazi nahi dut, geografia linguistikoak galde sorta dialektalak egiten dituela, lekuan bertan, eta informazio linguistiko guztia horrela jasotzen da, karakterizazio bat egiteko dialektoen edo aldera linguistiko horien ezaugarrien mapa bat egiteko. Geolinguistikaren metodologiari dagokionez, jaso egiten dira beharrezkoak diren ezaugarri horiek guztiak karakterizazio bat egiteko, kartografia bat egiteko, testuinguru geografikoan, eta geografia eta gertakari linguistikoak lotu ahal izateko, aldaera linguistikoen arteko harremanak egiteko. Gaur egun badakigu zein ekarpen egiten duen. Lehen berri emaile bat edo bi erabiltzen ziren inkestak betetzeko, eta galdera batzuk egiten ziren fonetika, morfologia, fonologia, sintaxia, herri kultura ezagutzeko, eta berri emaile bat edo birekin nahikotzat jotzen zen. Dialektologoek bazekiten desberdintasunak zaudela herrien artean, baina bazekiten ere herrien artean ere desberdintasunak zaudela, eta hainbat belaunaldien artean desberdintasunak gertatzen zirela gizon eta emakumeen hizkeren artean, eta honekin guztiarekin dialektologia soziala garatu zen, ezagutza dialektala zen oinarria, eta sakondu egiten zuten desberdintasun horietan, ezaugarri desberdin horietan. Ikerketa dialektalaz gainera, 80ko hamarkadaz aurrera, hasi ziren bestelako metodologia batekin lan egiten. Soziolinguistika deritzon hori edatzen hasi zen.
soziolinguistikak gero eta garrantzi handiagoa hartu du. 80ko hamarkadan ikerlari talde asko zeuden, hirietan ikerketak egiten, eta horri guztiari esker ezagutu ahal izan dugu zer nolako hizkera zeuden hiri eremuetan. Eta unibertsitateko ikerketa lanetan ere eta azterketetan edatu da ordezkatu egingo duela dialektologia tradizional hori edo ordura arte egin zena. Eta hor badago okerreko sinesmen bat, eta da pentsatzea geolinguistika badela zerbait zaharkitua dagoena. Zer esan nahi dunik? Dialektologia eta geografia linguistikoa eta soziolinguistikoa osagarriak direla. Batak ez duela bestea gailentzen. Eta gaur egun uste dut kontuan izan behar dugula garrantzitsua dela jakitea aldaera linguistikoa, ezagutzea aldaera linguistiko hori bere dimentsio guztiekin. Eta guk hain zuzen ere hori helarazten diogu ikaslei. Ez direla modalitate hauek arkaizatzaileak. Eta testu inguru linguistiko osoa nahi badugu variazio soziala kontuan izan beharko ditugu. Ezin dugu gainera utxetik jo. Testu inguru geolinguistiko hori behar dugu, hori aztertu eta eguneratu egin behar da. Eta zergatik da garrantzitsua jakitea zer nolako aldaera linguistiko diatopiko dauden espazioan? Bestela zentzua galtzen delako, beharrezkoa da testu inguru hori. Eta aldaera linguistiko horiek azartzeko, geolinguistika garrantzitsua da. Adibidez, nik hitz egingo dizuet Gaztela Leoni buruz, Gaztela Mantxari buruz, adibidez Gaztela eta Leonen kontsonante mota bat, ez egonkorra da, aldakorra da, aspiratu egiten da, silaba merako kontsonanteak aldatu egiten dira. Horrek guztiak lotura bat du, gertatzen da eremu geografiko batean, baina ez egonkorrak direnean ikusiko dugu nola aldaketak estratifikatuak izango diren eta nola dagoen lotura bat eskualdearekin eta baita ere gaztelaniaren dialekto zehatz batekin. Ikusten da ere, zer nolako desberdintasunak dauden, eskolaratze mailaren arabera, emakumeak normalean, zuzenago hitz egiteko joera izaten dute, eta horregatik emakumeek ez dituzte adibidez kontsonantea jaten hitz amaieran, baina hor aldaera geografikoa garrantzitsua da. Mantxan ikusiko ditugun dialektoak badira ñabardura desberdina dituzten hizkerak dialekto berean eta ezaugarri orokor batzuetan sartzen direnak. Gaztelaniaren aldaerak aztertzeko egin diren lan batzuk aipatuko ditut, eta lan hauen helburua izan da ere bilakaera aztertzeko materiala ematea. Hemen ikus dezakezue pantailan, aipatuko da lehenengoa, Manuel Albarrez zuzendutako Gaztela eta Leongo atlasa 70ko hamarkadan egin zen landalanarekin. Bigarrena, aipatuko dudana da Gaztela Mantxakoa, Pilar García Munton eta Francisco Moreno Fernandezek zuzendu zuten, 80 eta 80 hamarkada bitartean egin zuten, baditu berritasun metodologiko batzuk, eta hirugarreni badugu Madrilgo Atlas dialektala. Pilar García Munton eta Neronek egin dugu, eta hemen ikus dezakegu badaudela aurrera bide batzuk ere gertatu direnak metodologia honetan eta islatu egiten direla. Si atendemos a las características metodológicas de los tres atlas... Metodologiari dagokionez bilakaera bat gertatu da. Helburua izan da errealitate sozialera egokitzea eta tradizioan aintzat hartzen ez diren elementu batzuk aintzat hartzea. Adibidez, erreferentziazko metodologiari dagokionez, atlasetan badaude mantentzen diren elementu batzuk, unitate metodologikoa mantentzeko eta konparazio lanak errazteko, hain zuzen ere. 3 atlasetan galde sortak erabiltzen dira,
eskualdeko atlasak dira hirurak, hau da esparru txikiko atlasak, beraz badaude galde sorta batzuk, ezaugarri morfosintaktikoak, fonetikoak eta abar jasotzeko. Galde sortak puntuen sarera aplikatzen dira, kartografiatu egiten dira eta maila linguistikoen arabera egituratzen dira. Emaitza gisa mapa batzuk sortzen dira eta bildu egiten dira atlas horietan, eskualdeko atlas horietan hizkuntzaren eta hizkeren egoeraren irudi bat ematen digute mapa hauek eta informazio honek. Zer aldatu da edo zein desberdintasun daude? Gaztela eta Leongo atlasaren kasuan, erabiltzen da galde sorta tradizionala, berri emaile bakarra, erabiltzen da normalean gizona, herrian bertan jaiotakoa, prestakuntza maila txikikoa, herri kultura ezagutzen duena, landa eremuan lan egiten duena, eta gutxi bidaiati duena oro har. Eta berrien maile horrek ematen den informazioa adierazgarritzat joko da herri horren hizkerari dagokionez. Bigarrenik, Alekman edo Gaztela Mantxako atlasari dagokionez, hor ikusten dugu metodologiaren bigarren fase bat, bigarren aldi bat. Gero eta ikusgarritasun handiagoa eman zaie emakumeei, eta berritu eginda tradizioa. Adibidez, sistematikoki, gizon bat eta emakume bat erabiltzen dituzte inkestak egiteko. Lexikoari dagokionez eta eremu lexikoi dagokionez, hor banaketa bat egiten da. Zati bat emakumei galdetzen zitzain, beste bat emakumei oso zati luzeak zirelako. Morfosintaxiari zegozkionak, fonetikarenak eta abar, biei, bai emakume, bai gizonei. Elkarrizketa bat egiten zen, 45 minutukoa, berri emailekin, etno testuak edo ahozko testua jasotzeko, eta fonetikaren zati hori ere hortxea zegoen grabatuta, gero ikerketa akustikoak egin alizateko orain badugu doktore gai bat, hain zuzen ere ikertzen ari dena, fonetika akustikoa Gaztelako eta Andaluziako ukipen puntuen artean. Egintzen ikerketa hau, egintzen 80ko hamarkada erdialdean maieran eta oso berritzailea izan zen bere garaian. Hirien soziolinguistika aztertzen zen, 5 hiriburuetan erabili zen, eta hemen irudian baduzue mapa txiki bat, Toledo eta Ciudad Real agertzen dira, Atlaseko zuzendariak egin zuten mapa hau, eta hemen modu kontrastiboan ikus dezakegu nola erlaxatzen den SA. Eta modu mailakatuan ikus dezakegu galdu egiten dela segmentu foniko hori Andaluziara gerturatu ahala, eta gainera kartografiatzean modu kontrastiboan gizonak eta emakumeak esa dutenak, gizonak ezkerretara emakumeak eskubitara, 2 barra horiek bereizita, ikus dezakegu emakumeak gehiago betetzen duela araua. En lo que se refiere a la DIM, Adimi dagokionez, hasieratik bigarrentza eta biontzak argi geratu zen aldaketa ekonomikoak eragin linguistikoak izan dituela. Eta dialektua eta hiri hizkuntza batu egin direla, hurbildu egin direla. Beraz, 21. mendean metodologia berritu beharra zegoen, edo repasatu beharra zegoen. Hiriburutik gertuko landagunetako inguruak aztertzeko. Hor aldaketa demografikoak eta sozioekonomikoak gertatu direlako. Landaguneak ageri dira irudi honetan, Madrilen kasuan, nahiko txikia da, eta hiri kanpo aldean dauden horiek eta hiri barnea kanpo utzi dugu. Hor soziolinguistika bidetik jo behar da eta ez dialektologiatik. Hori Alkalatik egiten ari gara Madril barruan. Azterketa soziolinguistiko hori.
Metodologiari dagokionez, tradizionala izan da, aletmaneko berrikuntzak txertatu ditugu, bi informatzaile, bi lekuko hartu ditugu, emakume bat eta gizon bat, eta hoiei galde sorta egin diegu dialektoen ingurukoa. Azken hamarraldietan, garai bateko bizimodua ia desagertu egin da, belaunaldi berriek ez dituzte ezagutzen, eta beraz ez da hiztegia ere, landaguneko hiztegia ere. Eta horregatik, era horretan aplikatu dugu galde sorta dialektala. Baina noski aldaketak egon dira Espainian, Europako beste lekuetan bezala, azken urteotan, eta aldaketa sozial horien berri eman nahi izan dugu. Jakina izan dugu gaztenek ze hizkuntze ezaugarri utzi dituzten albo batera eta zeintzu mantendu dituzten. Hala, beste inkesta bat prestatu zen, fonotika eta morfologia bakarrik kontuan hartzen zituztenak, alde sorta horrekin, beste 4 lekuko hartu ditugu, gazteagoak, hor ikusten duzue, taula horretan. Hori guztia dela eta berritzailea da gure atlasa, belaunaldi ezberdinetako lekukoak hartzen dituelako, eta hor ikusten da hizkuntza aldaketak zen norabidetan joan diren. Jaso dugun informazioa osatu egin dugu elkarrizketa erdi gidatu batekin, 30 minutuko elkarrizketak, eta baita ere grabazio sekretu batekin, horrela seitarteko edo lagunarteko hizkera islatzeko. Bukatze aldera, aipamen bat egin nahi nuke labur, ikerketa aukera batzuei buruz, metodologia berrikuntzak direla eta ze aukera eskaintzen dizkiguten atlas hauek eta ze osagarritasun daukaten bestelako azterlanekin, soziolinguistikoekin, besteak beste. Pilarrek aipatu du gaur goizean, egun hizkuntz atlasa dauzkagu sinkronia ezberdinei dagozkienak, eta horretarako alpi ezinbesteko izan da, horri esker azterlanak egin ditzakegu denbora errealean. Alpi lekuko edo eskualdeko atlasekin alderatuta. Horrela jakingo dugu gaztelera nola aldatu den 30. hamarraldetik, maila fonikoan, morfosintaktikoan, leksikoan, landuko dugu ze lexiko galdu den dialektoetan, dialektoen galtzea eta bar. Hori guztia, azterlan hori guztia kokatuko dugu 20. mendean, eta badakigu hori izugarrizko aldaketa soziala eman dela, eraldaketa ere bai. Mesetan zerbitzuetara eginda aldaketa hori, nekazaritza nagusi zen garai hartatik abiatuta. Bigarrenik, une jakin batean belaunaldi ezberdinek ze aldaketan nozitzen dituzten edo bizi dituzten ikusi daitezke. Horren irudiko hemen daukagun mapa hauek. Zenbait prozesu aztertu daiteke, oso azkar aldatu direnak, 3 belaunaldietan zehar, hemen ikusten duzue, nola galtzen joan da, nola aurrera egin duen jeismoak, hori 3 belaunaldietan kontsolidatu da, egonkortu da. 3. belaunaldiko lekukoek oraindikan asko ezberdintzen duten, 2. oso gutxik ezberdintzen dute, eta 3. belaunaldia erabat jeista da. Galdu egin du. Palatalizazio hori.
landa inguriko datuak ematen diguten informazioarekin eta hirigunetakoarekin zer egin dezakegu? Jakin dezakegu ze hizkuntz elkar eragin sortu diren eta zeintzuk izan diren, nagusitu diren hizkuntz fluxuak. Kontrakoa, aurkakoa badirudi ere, dialektoa galtzeak ez du ekartzen ezin bestean landaguneak eta hiriguneak bat egitea, hizkuntzaren ikuspegitik. Naiz eta hizkuntz prestigioa hiriek eduki, hiztunek ez dituzte beti nahiago izaten forma horiek. Prozesu horiek konplexuak dira, ez da beti estandarren alde egiten. Hemen ikusten ari garena da, gero eta gehiago erregiolektoak garatzen ari direla, sortzen ari direla. Hau lanaren irudia ikusi genuen atzo, eta hemen daukazue berriz ere. Horixe ikusten ari gara Madrilgo landagunean, ez? Dialekto ertainoi sortzen ari dira, ez? Landagunekoak, ez hirigunekoak direnak. Beste ikerketa aukera bat izango litzateke, oso alderdi interesgarria. Migrazioa izango litzateke, alegia nola joten garen, nola pasatu den landa ingurutik hirira, hori Gaztelar mesetan argi geratu da. Populazioak utzi egin du landagunea eta hirietara jo du, eta hor hizkuntz integrazio prozesua bizi izan du, migratzaileen ohikoa dena. Madrilen kasuan, kanpotik etorritako jendea aldirietan kokatu da, Vallecasen eta Karantxelen. Eta hori fase ertain bat izango litzateke landagunetik hirigunerako bide horretan. Alegia, landagunetik etorritakoek bat egiten dute lehenbizi aldirietako auzoekin eta gero horiek bertako hiriguneko hiztunekin egingo dute bat. Kontu hauek guztiak askoz gehiago ikertu beharko ditugu, aztertu beharko ditugu. Espero dut ulertuko zenutela zenolako garrantzia daukan lan horrek gero datuak interpretatzeko, atlasek ematen dituzten horiek interpretatzeko, eta ezagutza hori belaunaldi berriei emateko. Eskerrik asko. Mila esker, muchas gracias Isabel. Orain, bigarren hizlaria aurkeztuko dizuet, Kataluniatik dator, Carolina Julia Luna da, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoko doktorea, Filologia Espainolean 2010-etik, orain, UNED-eko irakaslea da, baina urte luzez aritu da Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan dialektologiako eta gaztelaniako eskolak ematen. Horrez gain, Pompeu Fabran espainoleko eta katalaneko irakaslea izan da ere atzerriko ikasleentzat. Isabel bezala, Carolina ere ikerketan aritu da eta ikerketa ildo nagusiak ditu lexiko erromanikoaren variazioa ikuspegi diatopikotik zein kognitibotik eta espainolaren fraseologiaren azterketa semantikoa. Horrez gain, morfologia lexikoa eta lexikografia akademikoak ere landu ditu. Bartzelonako Unibertsitate Autonomoko Grup de la Lexikografia y Diacronia taldeko kide da 2005-etik, eta lexikoaren variazioan eta azterketa historikoarekin zerikusia duten ikerketa proiektuetan aritu da. Joan Corominas eta Jose Antonio Pascualen Diccionario Crítico Etimológico Castellano Hispanikoaren edizio digitalean parte hartu du besteak beste. Gaurko bere hitzaldiaren izenburua Los atlas como corpus lingüísticos, más allá de la variación geolectal. Nahi duzunean, adieraz. Antes de empezar, quería agradecer a los organizadores que... Hasi aurretik eskerrak eman nahi dizkiet antolatzaileei eta eskerra bikoitza da lehenik eta behin hizlari gisa gonbidatu nautelako, benetan pertsona adituak ditugu hemen eta haiengandik ikasi dut nik ia dakidan guztia haien ikerlanak aztertuta. Eta baita ere eskertu nahi dut zer nolako antolakuntza bikaina dagoen akademiako kideen aldetik eta akademiako kideen kanpotik euskera zitzu batzuk esaten ditu. Bilera bikainagatik.
Después de haber asistido a las conferencias en el día de ayer... Atzoko eguna eta gero, eta gaur goizean esandakoak ere entzun eta gero, nik arreta jarri nahiko nuke nire hitzaldian. Egin nahi dudana da aurkezpen txiki bat. Zer nolako bilakaera eduki duen geolinguistikak, zein ekarpen egin dizkion hizkuntzalaritzari, gizarteari, eta nik Atlasen korpusei buruz hitz egingo dut, etorkizuna begira egin ditzaketen ekarpenei buruz, hainbat ikuspegi aipatuko ditut, eta lau zatitan banatuko dut nire hitzaldia hemen pantailan ikus dezakezuen bezala, eta aipatu nahi ditut atzotik aipatu diren gai asko eta asko. Lehenik eta behin, geolinguistikaren historiari erreparatuz gero, ikus dezakegu hasieratik sekulako bilakaera eduki duela, aldaketa asko gertatu dira, baina hala ere funtsa mantendu egiten da. Eta geolinguistika ikuspegi orokor horrekin uler dezakegu. Geolinguistika bada ikerketarako metodo bat, dialektoak aztertzeko, eta helburu nagusia da irudikatzea mapatan datu linguistiko horiek atlasetan biltzen diren mapatan. Beraz, mantendu egiten du 19. mendean sortu zenetik duen kutsu edo izatasun nagusi hori. Eta hainbatek hitz egin dute honi buruz, Koseriek adibidez 1977an ere idazten zuen honi buruz. Eta horri dagokionez, geografia linguistikoak lanerako sistema bat ezartzen du, datu linguistikoak biltzeko, sistematizatzeko, eta gero horiek gizartean eta ikertzailearen eskura jartzen ditu. Tresna bat dira García Mutonen arabera, artxibo bat da, ardatz iatopikoan nagusik antolatutako datu linguistikoena. Beraz, atlasa osagarria da, korpus linguistiko, lexikografiko eta tekstualentzat. Aurreko saioan izan dugu horren berri ez da, eta badakigu ezinbesteko tresnak direla, osagarriak direla, hainbat ikerlarik esaten dute hau gaur egun. Geolinguistikak ere bere helburu nagusia bere horretan mantendu du, hau da material hori prestatzea, helburu batekin aldaera edo variazio linguistiko horiek aztertzeko. Jules Gilleronek azterlan bat egin zuen abeja hitzari buruz, eta egia da, ez dela aldatu bere funtsa edo bere oinarrizko izaera hori, hala ere aldaketa asko gertatu dira geolinguistikan, aipatu dudan bezala, metodoan, datu geolinguistikoak erabilita egiten den ikerketan, aldaketa horiek ez daude lotuta soilik teknologia berriekin, eta esango nuke gainera, zer ikusi dutela bestelako gaiekin, adibidez gizartean gertatzen diren aldaketekin, aldaketa gertatu dira gizartean, horrek eragina izan du, hiztunengan, haien hizkerarengan, eta horrek ere aldatu ditu berri emaile motak. Teknologian ere aldaketa gertatu dira, eta noski horrek nabarmen aldatu du prozesua, datu bilketarako prozesua, gaur egun ikusi ahal izan dugu ere nola irudikatzeko orduan eragina izan duen teknologia berriak. Eta noski, argi dago Benkerrek, Gilleronek edo Edmonek erabiltzen zuten metodoa, edo adimean Madrilgo atlas horretan abili den metodoa, aldaketa edo desberdintasun handiak daudela, biztan da. Aldatu eginda ere metodoan informazioa bilatzeko modua, baita ere aldatu dira helburu eta interes linguistikoak. Lehenengo gaiari dagokionez, hasieran erabiltzen zen antolamendu alfabetiko bat, onomasiologiko bat, Italia eta Suitzako atlasean adibidez, bazegoen frantsesekoan ere bai, Kataluniakoan ere bai, eta onomasiologikoan mantendu da gaur egun arte, agian datuen informatizazioari esker aukera izango dugu ikuspegi onomasiologikotik eta semasiologikotik irakurtzeko.
Bestalde, bigarren alderdiari dagokionez, interes berriak piztu dira eta teknologien laguntzarekin analisiaren espektro hori aldatu eginda, zabaldu eginda, hainbat motako atlasak aurkitu ditzakegu, adibidez prosodiaren atlas multimedia hori. Eta berriro ere nire hitzaldiaren izenburura etorrita aipatuko dut Atlasen korpusen ekarpenari buruz, penintsulako hizkera romanikoei buruz hitz egingo dut, horiekin egin baitut lana eta horiek azertu baititut, baina uste dut geografia linguistikoaren edozein ikerlanentzat baliagarriak direla aipatuko ditudanak. Material hauek oso baliagarria dira, hainbat informazio eskura daiteke, aipatu dute dagoeneko zer nolako ekarpena egiten duen geolinguistikak, aipatu da ere nola balia daitekeen ikuspegi antropologikotik, linguistikotik eta sozialetik ere. Eta nik esango nuke ekarpena ez dela mugatzen variazio geolektalaren ikerketa horretara. Goazen orokorretik zehatzera. Zerrenda bat egin dezakegu, zabaldu daiteken zerrenda bat, aurreko saioetan ikusi dugun bezala, eta honekin laburbildu nahi da zer nolako ekarpenak egiten dituzten Atlasen korpusek ikerketa linguistikoan. Adibidez, dialektoen ikerketa eta karakterizazioan, ahozko hizkera aztertzeko orduan, variazioaren azterketari lagundu diote, aldaketa linguistikoa ikertzeko, hizkuntzen historia ikertzeko, izunen komunitateen azterketa etnografikoak egiteko, hizkuntzen ukitze eremuen ikerketak egiteko, hitzen historia aztertzeko, hitzak sortzeko prozedurak aztertzeko, hainbat aldagai, linguistikoen arteko harreman genetikoak aztertzeko, eta baita ere batasun eta dibertsitate linguistikoa aztertzeko. Zerrenda hori asko luza daiteke oraindik. Hainbat ikuspegi teoriko baliatu dira ikertzeko gaur egun arte, baina pentsatu behar badugu zer nolako etorkizuna eduki dezaketen Atlasek, uste dut ezinbestean kontuan izan beharko ditugula teknologia berriak eta zer nolako ekarpena egingo duten materialak aztertzeko. Eta horrela, hasiko naiz nire hitzaldiaren 3. partearekin, aipatuko dut etorkizuna, aipatuko dut materialen baliagarritasuna, zein behar ditugu. Materiala digitalizatu egin behar dira, guztiak. Eta digitalizazio horrek onura handiak ekarriko lizkieke datuen azterketa prozesuei edo aztertzeko prozesuei. Nik esan dut zertan egin dudan lana, baina etorkizunera begira aipatu nahiko nuke zer nolako etekin atera jazaiek egun material hauei ere. Gaur egungo ikerketa humanistikoen ikuspegitik ezin dugu pentsatu ikerketa batean teknologia berriak baztertuz. Datuak baliatzeko eta ustiatzeko onura handiak ekartzen dituztelako. Eta dialektologiaren eta geografia linguistikoaren kasuan, irautza teknologiko honek ere lagundu egiten digu. Sousak esan zuen 2017an esaten zuen zer nolako onura ekarri zuen teknologiaren erabilerak arlo honetara. Eta esaten zuen ere zen interesgarria izango litzatekeen gaur egun soilik paperean dauden atlas horiek digitalizatzea, Nafarrokoa, Andaluziakoa, hainbat aipatzen zituen. Bestela, liburutegietan galduta geratzen delako mapa hauen altxorra. Altxor etnografiko, kultural eta linguistiko ezari baikara atlasei buruz hitz egiten dugunean. Badaude atlasak katalanarena, hizkuntza romanikoena, proiektu batzuetan dagoeneko ikusten dugu nola liburukietan mapekin batera
datu filtratuak jasotzen direla, ikerketa dokumentalak, hainbat filtro erabilita datuak argitaratzen dira mapekin batera. Dagoeneko ikusten ari gara beraz teknologiaren eragina. Eta uste dut, honek guztiak gainera topagunen moduko bat sortuko lukeela proiektu guztientzat, eta honek bide emango lieke bestelako lan zabalagoei. Espainian, adibidez, eskualdeko azterketak egin direnean, geografia linguistikoaren ikuspegitik, metodoa eta metodoaren homogenetasunak adibidez lagunduko luke datu base batzuk sortzen elkarren artean lotutakoak, eta horrek lagunduko luke adibidez beste modu batera ustiatzen katalanaren, galizieraren eta euskararen edo Euskal Herriko herri hizkeren atlasa. Interes linguistikoen ikuspegitik digitalizazioak lagunduko luke materialak hainbat ikuspegitatik ustiatzen eta alderatzen. Eta ni batez ere aipatuko dut zer nolako ekarpenak egiten duten atlasek hitzak eta semantika aztertzeko orduan. Eta ez da soilik nik aztertu dudanarengatik, baizik eta atlas linguistikoetan benetan ongi jasotzen delako dena. Lagin batzuk ekarri ditut, adibide batzuk, Andaluziako atlas linguistiko eta etnografiakoak, Kantabriako atlasekoak, Kanarietako atlasekoak, eta ikus dezakegu nola mapen 175 edo 80 bitartean ematen diguten informazio lexiko semantikoa. Egia da, ala ere mapa lexikoek ematen dutela informazio fonetiko eta morfologikoa ezin dena taula hauetan jaso, baina datu baliagarriak dira ere. Datu hauek duten ordezkapen mailagatik aipatuko ditut edo saiatuko naiz atlasen ekarpen batzuk aipatzen. Aldagai dialektalak kokatzeko funtzio horretaz aratago. Aipatuko ditut 5 ekarpen, etorkizunen gerta daitezkeenak. Digitalizazioari esker egin ahal izango direnak. Hemen dituzue, pantailan, eta ikuspegi semantikotik ekarpen bat egiten dio, harreman lexiko semantikoak aztertzeko edo ikertzeko orduan, eta bada ere ikuspegi semantikotik antolatu egin daitezke, adibidez, modu onomasiologikoan atlasen edukien antolaketa bat. Ikusi dugu Suitza eta Italiako atlasaren kasuan, ez da? Eta ikusi dugu ere nola egin diren lanetan jaso egiten ziren ikuspegi onomasiologikotik izenak eta adierak eta adierazleak. Eta materialen ustiapena batez ere eginda ikuspegi onomasiologikotik. Marioreneik alere, zonimari buruzko azterlanetan eta beste matikerlarik frogatu dute posible dela ikerketak ikuspegi semasiologikotik ere egitea eta ez soilik onomasiologikotik. Eta hurbilpen horren ikuspegitik ulertzen dugu onomasiologia osatu egiten dela, baina horretarako mapa gehiago aztertu behar direla. Hurbilpen bikoitz horrekin pentsa daiteke atlasek korpusak osatzeaz gainera eta izeien osagarri jardutez gainera ikuspegi bikoitz bat ematen digutela. Zein esanai dator bat zein adierazlerekin eta zer nolako harreman dituzten adierazle hori beste esanai batzuek, beste hitz batzuekin atlas baten barruan. Galizieraren atlas honetan ikus dezakegu nola eratzen diren harreman hauek. Agian ez duzu ikusiko pantailan letrak txikia direlako, baina kontsulta ireki bat egin daiteke, forma aukeratuta, boka hitza erabilita. Ikus dezakezue datu basean agertzen zaizkigula bilaketaren emaitza gisa mapak, kontzeptua, esanahia eta formatan boka agertzen den kasu guztiak agertzen direla.
Horrelako analisiak, analisi semasiologikoak, onomasiologikoen osagarri dira. Eta hori frogatu nahi nuen, adibidez 2017an argitaratu nuen artikulu batean. Nire helburua zen erakustea nola bazegoen lotura bat ikuspegi semasiologikotik, adibidez gorputza darrak, animaliak, landareak eta abar izendatzeko erabiltzen diren hitzetan. Ekarpena egiten dio ere aldagai linguistikoaren azpian dauden mekanismo horiek aztertzeko metafora, metonimia, prozedura deskriptiboa dira gehien erabiltzen diren mekanismoak modu lexikoak eratzeko orduan, mapetan jasotzen diren horiek eratzeko orduan. Eta mapa gehiago kontsultatzeko aukera baldin badugu, eta hori digitalizazioari esker asko zerrazago egin daiteke, mekanismo honi esker eremu semantiko bat lortu ahal izango dugu, asko zehatzagoa. Eta semantika kognitiboaren ikuspegitik, datu geolinguistikoak erabilita, ikusten dugu zer nolako garrantzia duen material honetan dauden informazio horietara heltzea. Horrelako hizkuntzak aztertzen baditugu, 20. mendeko atlasetan gorde den informazio hori ikertuta, ulertu dezakegu nola kategorizatzen duen errealitateak gizakion buruak, eta aldez aurreko bestelako ikerketak egin ahal izango ditugu. Alemanen 191 mapan, pantailan duzuen honetan, prozedurak ikus ditzakegu, jasotzen dira conejito hitzak. Diccionario de la Real Academia y se define como la planta. Real Academia Espainolaren arabera, ranunculanciasen familietako bat da, lore batzuk dituena, eta abardio ez da. Eta atlas honetan, irudi metaforak islatzen dituzena jasotzen dira. Ezakit ikus dezakezuen, baina lore honentzat erabiltzen den izendapena, hor ikus dezakezu argazkian ere, badute jatorri metaforikoa. Eta izen gehienak bat datoz dragon formarekin, edo lexia komplexu batekin, dragon duen lexia komplexu batekin. Dragon, dragones, bokal dragon, bokital dragon, planta del dragon, badaude ere beste kasu batzuk, ez hain ugariak, baina erakusten dutenak konejo erabiltzen dela, eta bestelako animalia izenak, lobo, perro, gato. Eta honek erakusten duena da, realitate horren kategorizazioa metafora baten bidez egiten dela, eta badela formula animalizatzaile batekin egiten dena. Eta bat dator, lore horrek hiztunaren irudimenean sortu duen edo iradoki duen irudiarekin. Semantika kognitiboa kategorizatzeko lagundu egingo luke, eta ikusi izango genituzke zer nolako metafora, metonimia partekatua dauden hizkuntza desberdinetan, lurralde desberdinetan, eta nola bat etor daitezkeen forma lexiko desberdinekin, hori ikusi izango genuke, baita ere ikusiko genuke patroien bilakaera historikoa, Julia 2011 eta 2012an, adibidez, ikus dezakegu zer nolako izenak ematen zitzaizkien parpado hitzari, zer nolako izen desberdinak agertzen ziren. Eta hor ikusten dugu kategorizazioan patroi bat gertatzen dela eta errepikatu egiten dela betazala aipatzeko orduan gertatzen dira errepikatzen diren patroi batzuk. Eta azkenean zein irudi ekartzen digu gora, edukiontzia tapatzen duen tapa hori edo estalki hori. Eta hemen ikus dezakezue metafora horrekin lotuta atlasetan agertzen diren hitz guztiak. Formal y documental y motivacional, que es el que se ha llevado a cabo hasta... Semantika kognitiboaren teoriak aplikatu izan dira, eta hor, hizkuntzen egitura semantikoa aztertzen da. Alderdi kognitiboarekin lotura nabarmena baitago. Laugarrenik. Aldagarritasuna aztertuz,
arlo semantiko jakin batzuetan, posible egiten du ikustea kontzeptu batzuengan aldaketa gehiago ematen dela besteetan baino. Eta hor zenbait teoria aplikatu beharko lirateke, semantika kognitiboaren baitan, prototipoen teoriak. Ikusi beharko litzateke ia badauden kontzeptu batzuk prototipikoagoak izango direnak, eta hor aldaketa gehiago edo gutxiago ematen den. Giza gorputza adibidez. Hor ikusten da kontzeptu prototipikoenak oso gutxi aldatzen direla, baina erdigunetik aldatzen direnak, horiek bai, gehiago. Aldagarritasun gehiago daukate. Animalien kasuak ere aztertu ditugu, moska eta bejorro alderatu ditut, Madrilgo Atlasetik hartu ditut adibide batzuk, beste batzuk, hormiga, mantis religiosa, hormiga eta moska, hoiek ez dute aldaketarik nozitu, bestek bai. Zergatik? Askotan, herri usteak direla medio, metaforikoak diren hoiek edo herritarrak herrikoiak diren hoiek mantentzeak hartzen dutelako. Bueno, hemen ikerlan asko eginda osagarritasunaren inguruan. Atzo Joan Beinek ere aipatu zitun. Bere hitzaldian Joan Corominasek berak, Pilarrek aipatu bezala, 2016an, esaten zuen tamalez etzaukala material geolinguistikorik bere hiztegia sortzeko. Adibide interesgarri bat aztertu dut, Gobanilla izeneko zentrua, izena, eskumturra, alegia. Hemen dauzkatzea iturriak, atlas ezberdinak, Andaluziakoa, Gaztela-Mantxakoa, eta bar, Katalaniakoa, eta Gobanilla aurkitzen dute, eta beste aldaera batzuk ere bai, Gobanella, Gomanella, hori guztiak ageri dira, baina forma honi buruz ez dago dokumentaziorik eskura dauzkagun korpusetan. Adibidez, Korden, Krean, historikoa, tesoro berriak ere ez du jasotzen, korpus informatizoa katalanarenak adibidez ez du jasotzen ez da ere, baina beste iturri dialektal batzuetan badago informaziorik. Beraz, atlaseko material horiek alderatu behar dira, edo ziurtatu behar dira korpusetako baliabideak erabiliz. Zergatik ikusten dugulako zenbaietan faltazizkigun material horiek osatzera etorriko direla korpusak eta atlasak. Joan Corominasek informazio asko ematen du termino honi buruz, eta oso interesgarria da, ez da baidagarria ere bai, ze etimologia bat eskatzen da, baina ohar baten barruan, gaztelaniaren kasuan, baina gero katalanaren kasuan, bestelako hipotesi bat defendatzen da, beraz horiek biak alderatu egin beharko lirateke, bai bukatzera egingo dut. Hasierara joko dut, zein izango da korpusen eta atlasen etorkizunean, eta nolakoak izan beharko lukete. Isabelek azaldu du, bere parte hartzean, hitzaldian, atlasak abiatu dira soziodialektalaren bide horretan. Bere aipu bat ekarri dut, Isolen aipu bat ekarri dut, argi dago gizartearen aldaketak markatuko duela erabili beharreko metodoa. Bide horretatik ikusiko dugu estandarizazio baute dagoen aldaera dialektaletan, ikusiko genuke baita ere zetasun ze ezaugarri mantenduko diren eta zeintzuk desagertuko. Ikerketa diakronikoetan behar bada berriz ere inkestak egin beharko lirateke lanak egiteko, hizkuntz materiala jasotzeko lehengo leku bereetan.
Alpi eta algako datuak alderatu izan dituzte zenbait ikertzaileek eta ondorioztatu dute aldaketak egon direla denboraren poderioz. Urte batetik bestera, edota 40 urteko tarte luzeago batean, luze batean, ez? Argi dago hortik azterlan interesgarria etorriko litzateke. Bukatzeko, hizkuntzen arteko ukipenen ikuspegitik, esango nuke Espainiera, aztertzea, garrantzitsua izango litzatekeela nola hitz egiten den Espainiera. Ele bakarra danean eta gune elebidunetan. Katalunian adibidez, Sinerrek egin duen bezala, edo Euskal Herrian egiten den Espainiera. Zer egina izan dut, nire azalpen honekin, metodo geografiko linguistikoak ez duela hasierako izate ura galdu, mapatan biltzen jarraitzen dira datuak, inkesta bidez lortutakoak, eta hori, metodori mantendu behar dela. Atlasen materiala aztertu daiteke ikuspegi teoriko ezberdinetatik, ze horrez dago marko teorikorik. Eta horregatik, modu erkatzailean egin diteke azterlan hori edo teorikoagoan. Teknologia berriak aplikatu beharko dira atlasak era homogeneo batean digitalizatzeko. Ze oraindik informazio asko dago paperean bakarrik eta hori aprobetxatuko baldin bada digitalizatu egin beharko da ezinbestean. Uste dut material berria sortzeak lotuta egon beharko dula ezinbestean gizartearekin. Ikusi beharko da datozen urtetako atlasek ze helburu izango duten. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Carolina, moltes gracias. Orain badugu tarte txiki bat, galderetarako, ez dakiz, zalantzaren bat, argitu nahi baduzue edo, oharren bat egin, hau da unea, aurrera. Barkatu, momentu bat. Inspired by loud voice, I applaud the way you're looking at variation. Bai, nik aipatu nahi nuke, hitzaldia oso interesgarria izan dela, ez bakarrik geografikoki, baita adinaren arabera, sexualen arabera, informazio hori guztia oso garrantzitsua da, eta gehiago jakin nahi nuke, klase sozialak, hezkuntza maila, prestakuntza maila, baita beste zenbait egoeraren araberako informazio, diafasiko deritzon hoiei buruzko informazioa. Pixka bat goibeltzen hau pentsatzeak zenbat kostako litzateken hori egitea. Ze metro tradizionalak ez dira horrelakoa, baina uste duzue egongo liratekela, egon litezkeela bestelako metodoak datua jasotzeko, hainbeste kostako litzaidakeenak. Ez dakit behar bada, inkesta batzuk diseinatu, 4-5 osagai izango lituzketenak eta jende ezberdin hartuko lukeena lagin bakoitzean, modu bolendresean, ez dakit, bestela oso garestia da, ez da? Madrilgo atlasaren kasuan, kontuan izan ditugu zuk aipatu dituzun variazio diafasiko horiek, beraz, galde sortarekin batera, alegia modu oso formalean jasotzeaz gain, gero elkarrizketa erdi gidatu hori egin dugu, eta gero grabazio sekretu bat ere eskaintzen dugu. Lan eguren bukaeran, lekukoekin bat egiten dugu tabernan, eta grabazioak hartzen ditugu, gurekin bat ere ezketan ari direla, eta bar. Transkribitu egin ditugu, baina oso zailak dira transkribatzen. Zailtasun asko maten dizkigu gero azterlan akustikoak egiteko eta horrela ze soinu asko egoten da, baina material erantzi eskaintzen digu lagun arteko registori dagokionez. Baina
ikerketa soziolinguistikoa ari da horretan lanean modu berezituago batean, eta ezin gara denera iritsi, baina saiatzen gara. Bueno, moltes gràcies. Mi pregunta és per a la doctora Júlia. Julia, doktoreari galdetu nahi nioke, oso interesgarria egin zaite zure hitzaldia, enun ezagutzen semantika kognitiboaren azterlan hori, mapei aplikatutako hori, nik psikolinguistika arlotik nator. Eta nire galdera honetako hau da. Erabiltzen ari dira psikolinguistikako datua batez ere eremu elebidunetan, Països Catalans edo hemen Euskal Herrian, badago azterlan bat hizkuntza mailari buruz. Ez dakit kontuan hartzen ari den mapa berrietan hizkuntza maila. Eta lortzen ari garen emaitza berrietan, soziolinguistikan egia. Ez dakit hori lotuta ote dagoen semantika kognitiboan. Ez dut horrelako lanik gogoratzen, psikolinguistika kontuan hartzen duenik. Badakit Unibertsitate Autonomoan, Bartzelonako atlas dialektala bultzatzen ari dela, nahiko berria da, baina metodologikoki ez dauka zerikusirik geolinguistika tradizionalarekin. Ez dakit haien lanean psikolinguistikaren markoa aplikatuko ote duten. Bai hizkuntza ukipena, baina ez daukat, ezin dizut horrekin lagunduz ez badakit inguru elebidunetan horrelako lanik baote dagoen, horrelako lana kontu hartzen direnak. Semantika kognitiboa ikuspegi horretatik ulertu dut, horregatikan interesatzen zaidan jakitea horrelako lan komunik egiten ari ote ziren soziologoak eta dialektologoak psikolinguistekin. Nik aukera ikusten duanean atlas horietako datuak aztertzeko semantika kognitiboaren ikuspegitik, ikerlan motivazioaren osagarri gisa egiten ditut. Ze atlasak ikasi direnean ez da egin marko teoriko jakin batetik. Egiten direnean dira oso lan zehatzak, berezituak. Eta puntu bakoitzean lortzen diren informazioak alderatu egiten dira, oso deskribatzaileak dira, baina nik ez dut bestelako lanik ezagutzen. Semantika kognitiboa aplikatzen dutenak nik hori egiten dut, baina ez dut bestelako lanik ezagutzen. Mila esker. Bueno, ez dakit, beste galderaren badagoen, edo bestela badukazue, besterik? Bueno, besterik ez badago, orain Rizkeren atlasaren 10. liburukiaren aurkezpena dugu, eta zuentzat da txanda. Mila esker.
Utziko iazu pizka bat liburua, une momentutxu bat. Zafaburuak zakela bihurtza zala. Negen akin txanguria hileretek etortzen zela. Negen akien apozauria setela bihurtzen zela. Nik ez da zakin zafaburu igel bihurteten denik. Negen akien txalupak iten zela eta ingizuria. Ez dakit txaxari bihurtzen zelik. Ez dakit txapaburue zazapo bihurtzen zela. Negen akien oino ahatzen burua sainatzen zela edo bertzena zaunditzen zela gero aporak. Nik ez dozakit, zapaburua igela bihurtzen dela. Nik enakit txaguria bihurtzen zela igez. Zapaburutik datorrena durek ezirua. Gubek ezakin du, zapaburutik datorrena guaz. Kontezetan gero konbigora, guzurro esatiarra. Negenak txanguri igela bihurtzen zelik. Enek izan txapaburue zakela bihurtzen zela. Enek igela txangurue zakela bihurtzen zela. Nik enakien txarupe igela bihurtzen zelik. Enakien gaikuburua birakatzen zela hilerian. Enakien zera zapaburue zapo bihurketa zela. Nik enekien txanguria hielan bihurtzen zela. Enek enakien atxunburuzka setela bilakatzen zela. Ez nahi nun, zakela zapo bihurtzen zela. Ez dut entzakin zapaburue igel bihurtuko danik. Nege nahien ez kaikurua ez. Eta kaikurutik hiela itzen zela, leheno nahien, gero jakindu eta guke, eta kaikurutik hiela itzen zela. Egunon. Egunon, ongi etorriak, mila esker zuekon aurreatzearren. Zuetariko batzu dakiten bezalaxe, gurekin batera beste jardunaldi batzuetan ibili baitira, edo gurekin partaide izan baitira mendeurren honetan, aleginak egin ditugu, mendeurren honetako jardunaldi bakotxean Euskaltzaindiaren emaitzak aurkezten eta emaitzak gizarteratzen. Hala egin genuen aurrekoetan, eta oraingoan aukera paregabea daukagu Atlasaren 10. liburukia aurkezteko. Aurreko egunean esan nuena berresten dut, prozesu luzea izan da, berresten dut baita ere merezi izan duela. Eta berresten dut orain etorkizuneko apostua. Etorkizuneko apostua baita, hau ez bakarrik online eskaintzea, ez bada informazio gisa Euskaltzaindiak landu, ondu, umotu egin dituen hainbat eta hainbat osagaiekin batera, edonor urreratzen baldin bada gure webgune horretara, gure izate horretara, gaur egunean webgune horren bitartez eta baliabide horien bitartez erakusten baitugu, zer garen, zertan ari garen, zer nahi dugun izan, eta behar bada nahiko genuke baita ere erakutsi zer izango garen. Horrezaitzik, hasiko naiz pixka bat nirea datu batzuk gogoratzen. Euskaltzaindiak 100 urte.
Euskararen estandarizazioak 50 urte. Euskararen herri hizkeren atlasak 10. liburukia. Data esanguratsuak, bai, 2018-2019 urte bitarte honetan gure burura datozenak. Are esanguratsuagoak, Euskararen kasuan, horietan laburbiltzen baitira Euskaltzaindiaren historia eta zereginak, eta zer esanik ez, Euskararen Akademiak betidanik izan duen egitasmo nagusi baten urratz azpimarragarria. Ona bada Atlasaren 10. liburukia. Helmugatik gertuago gaudela, argi dago, data horiek berebiziko aukera ematen dutelako ahozko eta idatzizko Euskararen arteko harremanez jarduteko. Izatez, euskalkiek gorpuztu eta norabidetu dituzte urte luzetan zehar euskal hizkuntzaren bilakaera eta ibilbidea. Horren jakitun izan da hasieratik Euskaltzaindia, eta lan horri lotu zaio, gogo handiz bere historia luzean. Egun ere horiek dira euskara batu eta estandar horren muina eta bizibirritzeko tresna ezinbestekoak. Gero eta ageriagoak dira euskararen aldaera diatopikoen eta estandar delakoaren arteko harremanak. Halaber, bi horien arteko nondi norakoak, biziak eta elkar eragileak dira, historian zehar izan diren moduan. Horretan jarraitzeko ere ezinbesteko lana da gure atlasena. Oro bat, euskalkien arteko mapa berria betetzeko orduan. Pausoz pauso ibili gara, pausoz pauso ari gara. Eta euskal dialektologiaren lanak behar zuen espairik gabe euskararen atlas linguistikoa osatzea. Aspalditik ekin zion horri Euskaltzaindiak, eta luzaroko engaiamendua baten emaitza modura jada plazan dira honen aurrekariak. Aurreko 9 liburukiak eta oraingo hau. Hortaz, berriro ere Euskaltzaindiak euskalgintzaren eta gizartearen eskuetan jartzen du bere lana. Uste baitu horretan datzala bere egitekoa. Egina dagoenak, aldiz, eginkizunak ekartzen ditu, eta halaxe da izan ere atlas honetan, EHHA egitasmo honetan. 10 liburukiotan arnaz luzeko lan zehatza aurkituko du, liburuki hauen orrialdetara hurbiltzen denak. Jardun ugariko ekarria, baditu atzean ordu askoren nekeak eta lorrak, ongaitzak eta goraberak. Ezin bestela izan, euskararen errealitate esamoldu, doinu eta soinu askotarikoa baita, oinarrizko batasunaren sustraietan. Errealitate hori bildu, ikertu, eta paperean eta euskarri informatikoan ematen da. Egungo atlas linguistiko duinek behar duten moduan. Ezin beraz, aurrerantzean hausitan jarri, hau edo ura, zer non erabiltzen den eta zertarako, Euskal Herri osoa baitago horretan ordezkaturik. Era berean, Euskaltzaindiak paperean eta euskarri informatikoan ez ezik, EHHaren liburukia bere webgunean jarriak ditu dagoeneko, eta oraingo hau ere, uste dut, jarrita espaldin badago, berehala jarriko dela. Badaki akademiak, horrela jokatuz, egitasmo honek duen balio estrategikoa berrindartzen duela, eta aldi berean, egungo premiek eskatzen duten horri, beldurri gabeko erantzuna ematen diola, lanaren nondik norakoak egoki adieraziz. Osterantzeko asmoak eta gogoak ere baditu akademiak, orain hemen eskaintzen dena, euskararen beste baliabide linguistikoekin batera ager dadin, Euskaltzaindiaren webgune horretara urreratzen den orok, alik eta informaziorik zehatzen eta hurbilen izan dezan. Horra, besteak beste, akademiaren 100 urteko mendeurrenak ekarri diguna. Gerora ere fintzen
eta osatzen joango dena eta dagoeneko gorago aipaturiko webgunean konsultagai dagoena. Lan horretan euskararen doinu eta soinuak dira partaide. Egungo teknologiak ematen baitu horretarako bidea. Hainbatez, akademiaren webgunea erabiltzen duenak entzungai izango du hainbat daturen mamia, hitza eta mintza egoki uztartuz. Egitasmo honen etorkizun ere hortik etor daitekela ezin ukatu. Metodologia ez ezik edukia bera ere aintzat hartzekoa da. Hor dagoelako lehenik eta Luis Lucien Bonapartek egin zituen hasierako lanen ondoren, hainbat euskalariren eginalen eta ametzen emaitza erabakigarria eta eredugarria. 100 urte geroago euskaltzaindiak horretarako bidea jarri badu ere, ezin baztertu beste askoren laguntza izan duela Euskal Akademiak lagintza horretan. Eskerrik beroenak guztioi, zuzendari, arduradun, taldekide, bestelakoei, eta bereziki nola ez, laboral kutxari, berak ahalbidetzen duelako urtez urte, eta berriro diot, eroapen handiz lan honen argitalpena. Jarraitu ezazuela eroapen horretan. Mila esker. Euskaltzain burua, euskaltzainak, ekitaldira hurbildu zareten lagunak, egun on guztioi. Pozgarria da, Euskararen herri hizkeren atlasaren aurkezpen ekitaldi honetan parte hartzea. Testu inguru ezin egokian gainera. Euskaltzaindiaren mendeurrenean, laboral kutxak 60 urte betetzen ditu. Eta atlasa ere, leheno Andresek esan duen bezala, 10. iritsi da, jada. Atzera behiratuta elkarlanean landu dugun ibilbidearen aztarnak ikusi ditzakegu. Honetaz oso harro sentitzen gara. Baina dagoeneko aurrera egin beharreko bidea ere irudikatzen ari gara. Ez naiz luzatuko gaur aurkezten ari garen 10. atlasaren xehetasunak azaltzen. Hori egiteko egokienak euskaltzainak berak dira eta. Hala ere, obra honen balio zientifiko, didaktiko eta divulgatzaile handia azpimarratu nahiko nuke. Euskal Herriko ia 150 herritan hainbat eta hainbat pertsonari eginiko elkarrizketekin hasi zen dena. Milaka ordu grabatu ziren, gure ondarea gordetzen jakin zuten eta euren jakintza partekatu nahi izan zuten pertsonaien lekukotzak jasotzeko. Euskaltzaindiak arduraz eta gogoz egindako lan akademiko eskergak zentzua eman dio altxor handi honi. Jasotako informazio guztia, Euskararen herri hizkeren atlasaren lehen 10 liburukoietan antolatu baita. 2015 gerozti gainera, lan izugarri hau plazara atera da. Horren seinale da, asteazkenean, hementxe bertan, Bilboko Euskal Museoan ateak zabaldu zituen euskera ibiltaria. 80. hamarkadan Euskal Herrian barrena egindako grabazioek osatzen duten 4.000 ordutik gorako korpusa ezagutzeko aukera eskaintzen dio erakusketa eraberrituak bisitan datorren edonori. Beti, pauso bat gehiago emateko borondatearekin, aurkezpen ekitaldian genion moduan, herriaren ahotik jasotakoa, herriaren aho belarrietara heltzea izango litzateke ibilbide perfektua, horrelakorik izatekotan. Baditugu beraz, aurrera begirako erronka politak. Hori dela eta laboral kutxak euskal kulturarekin daukan konpromisioa berretsi eta inbeste baloratzen duen euskaltzaindiaren lan akademikoa gizarteratzeko ekarpenak egiten jarraitu nahi du. Honen bestez, euskaltzaindia zorionduz bukatu nahi nuke. Zorionak lehen mendeurrena botetzeko aukera izan duzuelako. Zorionak urte asko izan arren momentu berrietara egokitzeko gaitasun nabarmena duzuelako. Eta azkenik, zorionak mendeurrenaren inguruan ere ekimen arrakastatxuak landu eta antolatu dituzuelako. Mila esker. Hamargarren liburukia eta hurrengoa 11. Zenbaki simboliko garrantzitsua euskeraz. Eskara helduko gara, zeruak eta jainkoa lagun. Pilar García Mutonek goizean aipatu duen esaldia buruan daukat, ezta? El atlas o los atlas nunca envejecen, ezta?
Eta egia esan atlas honen edukia orain 40 urtekoa da gutxi gora bera. Da, orain 40 urte zaharrak zirenena. Belaunaldiak igaro dira artean. Baina orduan egin zana ondo egin zen metodologia egokiaz eta da etxe on bat, katedrale bat egiten denean bezala oinarriak sendoak eta ziurrak ipintzen direnean eta gauzak ondo egiten direnean hasieratik, zimendu horren gainean eraikitzen den guztia ere ziurra izaten da. Hemengo edukia askotarikoa da. Hau da, ez da semantikoki koherentea. Dira galdetegiaren halako itaunetik halako itaunera datozen erantzunak. Guztiz arbitrarioa nahi baduzue. Osoak du balioa. Sarean eta gero kontsultagarri inork ez ditugu buruan eukiko 2. liburukian edo 4. datorren espada osoa izango da ikuspegia eta garrantzitsua hori da. Euskara mintzatuaren memoria historikoa, mintzatuaren eta aldi batekoaren, ezta? Baina gure interesa da, euskaltzaindiaren interesa ere da, tradizio idatziak, eta hemen jardunaldietan ere aipatu da, bide askotatik, ahozko tradizioko korpusak nolabait hurbiltzea, urreratzea eta batez ere elkar osatzea. Euskararen kasuan, ahozkoa oso importantea da, gure ibilbidea ikusita. Danok ditugu gogoan, Resurrección Maria de Azkue eta Jose Miguel de Barandiaran. Batak nahi baduzue, hiztegigintzaz, baina Euskal Herriaren jakintza, esan dezagun, herri jakintza mundua eta Barandiaranek dudabarik etnografia, herri jakintza horren inguruan, baina biltzaileak izan dira tradizio baten jarraitzaileak Europan eta euskararen kasuan tradizio horren bultzatzaile nagusiak. Alde horretatik, osagarritasun hau gauza askotan ikusi daiteke, baina adibidez, literatura idatzian gutxitan agertuko da bulla, ezta? Baina Gipuzkoan 1000 bider entzungo duzue bulla egin eta holakoak. Baina ahozkoak jasotzen ditu. Eta bulla izango da erromantzea, baina bada euskera ere. Normaren aldetik, irakaskuntzan ikasiko dugu jolastu. Baina hemen agertzen den repertorio horretan, sinonimo oso interesgarriak ikusiko dituzue, idazle batentzat edo irakasle batentzat libre behar luketenak izan, irakasteko batez ere bere euskararen hurbileko mikroklima horrietan, ezta? Olgatu dala, jostatu dala, libertitu dala edo txostakatu dala, ezta? Bueno. Tradizio idatzian agertu edo gutxi landu diren eremu semantiko batzuek ere ondo jasotzen dira jokoetan, bola jokoa, juego de bolos. Da, horren inguruan, zelan esaten dan, eta horren inguruan dagoen hainbat hitz eremu espezifiko horri buruz, gure beste literatura idatziak erabili dituen gaietan, baztergai bat izan dan horri buruz, hemen badaukazue material osagarri bat. Eta azkenengo puntuz aipatuko dut, atlas guztiak, 10 liburukiak danak ez dira elaboratu izan modu berean, hor ere, hobetzen joan gara, hoberantz joan gara, eta batez ere, beko leyenda, eta jasotzen dan leyenda horretan, testuak ere garrantzia dauka, ez bakarrik hitzak, eta hitzen barietateak, edo nomenklatura horrek baita ere, horren mamiak, horren gorputzak, eta hizkuntzaren ezurdurari mamia ematen ere, aragiz osatzen ere lagundu nahi du atlasak.
orain artekoaren azalpena, da nik uste dut zoriontzekoa dela, azkenean lantalde zoragarri bat daukagu Atlasean, eta gero bidelagun ezin hobeago bat, nire aldamenean dagoena. Eskerrik asko. Egunon, bi gauza nahi nituzte eman, alde batetik eskerrak eta gero etorkizunari buruz gauza bat. Norbaitek errandu goizuntan los atlases no envejecen. Nosotros, acaso sí. Beraz, etorkizunaz mintzatuko naiz ere bai. Eskerrak lehenik lagundu gaituen bankuari eta bereziki Egibar jaunari jasan gaituelakotz, eroan gaituelakotz luzaz, onomastikan ez dakit asko, baina uste dut izenak ere bere izakera behar bada salatzen duela, nit Egibar hitza entzuten dudalaik, hedi ikusten du duratasun bat, eta ez fizikoa duratasun intelektuala ere bai, eta Ibar hitzean ikusten du talako emankortasun eta nola ez aberastasun bat durekin oso ona izan delakotz. Uste dut leialtasuna eta fideltasuna erakutsi diruzula eta erran daiteke amodio marka ere bai duretako eta zinez mil esker. Gero hemen gaude atlas bat aurkezten, baina izan da ere erakusketa, izan da kolokio bat, behaz gune berezi bat, hemen ez ditut eskertuko gure eskualdun lagunak, baina uste dut zinez preziatu durula, kanpotik eta horretako laguntzaileak. Bereziki aipatu nahi dut, Lasterka, Van de Velde eta Nerbonne jauna zinez gogoa ematen dutelakoz gure datuak baliatzeko. Eskertzen ditut ere Pilar Garcia-Muton, Isabel Molina, Torrera, Julia, gure errotara, bolura, ura eman dirutelakoz. Eskertzen ere Manu González eta Julio Sousa berdin oso interesgarria izan da guretako. Nola ez, Joan Veinik eman duena eta Perea Andereak ere bai, zenen nik uste dut erakusketan agertzen dena eta Petit Atlas Katalan hori ez direla hain urrun gerolako. Eta azkenik naiz ez den hemen izan Karpiteli Anderea ere bai motivazioaz egin duena. Etorkizunaz, atlasaz, jadanik, asko zerbait errandautu gure buruak, mapak ez ditut erakutsiko. Baina, jadanik ikusten da, mapen arteko jokoak ikusteko denboran daudela. Eman ezan, baduru karta bat, mapa bat, fuerte, nik erreten dut azkar, hemen gehienek indartzu, baina mapa horrek botatzen ditu beste batetara, oai ez daruena. Ideikitzen dut la berrura, oai ez daude erasik. Eta garria esaten da bizkaieraz, nik erreten dut kalitsa. Enuen pentsatuko sekulan kalitsa lotua dela garriarekin, zergatik garria nik ez dakit zer den, hemen ikasi dut. Ta lotura hori ikasten da mapa batetik bestera. Azken hitza etorkizunaz. Bankua baduru hemen, baina eskualzandiare altsok baten jabea da. Eta uste dut, hemen baldintzak bildua direla, alde batetik dialektologian, atlas dintzan, eskualzandia izadadin federatzaile eta bultzatzaile. Uste dut, atlasaren datuak berak eskualzandiak dituen errekurso guzien artean sartzeko tenorea dela. Uste dut ere ikerlari zohituak eta gazteak laguntzeko eskualzandiak baduela indar, unibertsitateekin eta beste editurekin. Uste dut harreman intelektualak ere edatzeko gaur bezala eskualzandiak baduela indar. Eta uste dut 10. liburukia
nahi nuke izan dadila xede horren murarria eta zedarria. Mila esker. Mila esker zuri. Eta bukatzeko hitz batzuk esango ditute gaztelaniaz. Bueno, quisiera terminar en nombre... Bukatzeko mila esker, erakundearen izenean, Charlesek egin duen bezala, bera gure lehendakari ordea da. Mila esker, izlari bakoitzari, entzule bakoitzari, parte hartzaile orori, eta antolakuntzan lagundu duten guztiei. Taldekideei, lortzen baitute urtez urte liburuki bat hartzean, bi ere atako nituzken igustora, baina tira, hau rekord bat da, ez, lehengo abiadak ikusita, hau abiada handia da, lan oso xehetasuna handikoa da, eta gainera euskararen lurralde osoa hartzen du kontuan, ezinbestekoa direla horrelako lanak ondo ezagutu dezagun zein den gure egoera. Ziurrenik, pentsatzen hasi beharko dugu, eta hor bat egiten dute lehendakari ordearen hitzarekin, disiplina artekotasunera jo beharko dugu materialak aztertzerakoan, ze hizkuntza ez da horrelako atlas batean agortzen, badira bestelako baliabideak eta horretarako hoietarako garrantzitsuak baliagarriak izan daitezke material hauek. Hemen eztabaida intelektual bat egon da, eta euskararen lurraldetik kanpo zaudetenok etorri zarete, horrek interesa handia ematen dio horrelako jardunaldi bati, ze euskararen egoera demolinguistikoa berezia da besterik ez esateko. Berezia dela esango dut. Bizirik gaude. Eta bizirik iraun nahi dugu. Horretarako, beharrezkoa zaigu, bizirik egote horretan, euskararen erabilera soziala errealitate bihurtzea, baina baita ere behar dugu estandarizazioa landuko duen akademia bat izatea. Horretarako, beste realitate bat ezagutu behar dugu, intralinguistikoa gure lurraldeena. Ze lurralde guztiek ez dute egoera bera bizi, demo eta soziolinguistikaren ikuspegitik. Euskararen lurralde guztietan ezin dugu maila berean lan egin. Eta beraz, era honetako lan dialektologiko bati esker, ahozkotasuna jaso dezakegu. Ahozkotasun hori aldatu zoaten gabe, eta behar bada urte batzuk barru, atlas bat sortu beharko dugu, zeinetan lurraldearen maparik gabe euskaldun berriei hitz egin beharko dugu. Nik uste dut hortik joan beharko duela horrentzean gure lanak, horregatik eskerrak denoi. Lehendakari ordeak laboral kutxa aipatu du, nik ere aipatu nahi dut. Aurrekoan esan nuen, ez daukat hitzik adierazi berreko adierazteko. Uste du laboral kutxak hasiera-hasieratikan taldez talde lortu du, eta Julio Gallastegi hemen dago, horren lekuko da, ni lekukoa naiz, baino baita zu ere, fit ere hemen zegoen. Hor jarraitutasun bat egon da, proiektu hori heltzeko eta eusteko. Estrategikoa delako eta hala jo delako, eta etorkizunera eraman ari izateko. Eta horretan gaude, horretan ari gara, uste dut hau dela ondoriorik onena biltzar honi dagokionez. Beasainen elkartu ginenean, ametsik ere ezin genuen egin aurkezpen honen inguruan, ez? Gaur gertatu da, beasainera jo genuen ilusio handiarekin, lehen aldiz ikusi nituen horrelako mapak modu didaktiko batean aurkeztuak, modu interesgarrian. Ikusi genuenean, beloni berriak bertara jotzen zutela, ez dakite behartuta edo borondatez, ziurrenik kurrikuluan
txertatuta zeudelako joango ziren, baina tira, edozein kasutan erakusketa hori han zegoen eta ikusi genuen lan akademikoak ez duela bere horretan geratu behar, baizik eta gizartera edatu behar duela. Horretan ari gara, horiek dira gure koordenatuak, espero dezagun, hau ez dadila izan azken dialektologia biltzarrak. Espero dut 12 ere izatea. Azkenean, behar bada 13 izango dira, Oteizaren eskutik? Bueno, ez dakit, nik proposatuko ditut, gehiago ere, bai? Etengabeko lana baita, jarrai dezagun elkar lanean, ikus dezagun elkar, topo egin dezagun bidean. Duela 100 urte azkuek eta eskaltzainek hartu zuten bide hartan jarrai dezagula, ekin eta jarrai, eta partekatzeko gai izan gaitezela zuekin guztiokin. Bai, une honetan, arlo profesionalean hizkuntzalaritza arduratzen zaretenok, eta baita ere, bestelako interesak dituzten haien artean jendeak iraun dezan. Ez dezagun euskararen arkeologia egin, biologia baizik. Hasta la próxima. Tomo y jornada. Gracias. Y ahora, por favor, acercaros que vamos a sacar esa foto. Hurbildu mesedez, frantsesen ezkontzetan bezala argazki aterako dugu. Guztiok, hurbildu. Bai. Hala, ondo. Ezara kejatuko, Ezara kejatuko. Erakuzenako, logokioto eta beste, atrasentzako. Eta laster erakutzeko dugu, hain zuzen ere, gizartean aldetik zenolako erantzunak etortzen dira gure webgune berrira. Ez dira txarrak, Acercaros, por favor, para que hagamos la foto. Aurreratu mesedez, argazki ateatzeko. Hala.